Bueno, atzalde on danoi, eta ongi etorri, danori be. Gaur hasten da, bueno, gaur ez, atzo hasi izan ingurumen jardunaldixak hasi zian, erakusketakin, eta gaur lehenengo hitzaldixa dakau. Aurtengo ingurumen jardunaldixen lehenengo zati honetan, aste honetan, virusen kontua, pandemia hau dela eta sortutako egoera hau gure bizipen edo bizitza aldaketa honen inguruan eta joango da. Eta gaurko hitzaldixa Joserrak eskainiko dau. COVID-19 ingurumena eta zer dabilen sortzen edo ze pasaudan ingurumenan aldaketa bortitza eta virusen zabalkuntza honekin. Gutxi gora bera hoxe azalduko dau Joserrak. Eta bihar Anagalarragak virusak zer dian, eta gutxi gora bera virusak eta gizakixak milaka urtetan ze bilaka erauki duen. Eta hurrengo hastian, honekin jarrituta, virusak ez dakite asko aipatuko dian, baina bai izango da ingurumenan inguruko bi hitzaldi. Bata izango da Arturoke eskainiko da bena, eta izango da Euskal Herriko basogintzan inguruan, basogintza, pinutik eukalibitora ia aldatuko garien, ez garien, ze ondorixo ekarriko daben ingurumenian, eta hurrengo gunean geologian inguruan. Dokumental bat eskainiko da, Jon Betanzosek aurkeztuko dau, Euskal Herriko geologian inguruan, eta horrekin lotuta, martxuan irtera bat ingo dugu gezaltzara. Martxuak 6an, okerrez banabil, larun bata. Bai? 13an? Ba, 13an. Zapatu baten. Horra batu batek apuntatzen nahi baldin badau, egokixena natureskolako mailera idaztia. Bai, natureskola@yahoo.es-era. Eta, telefonora bedetuleke, eta deskuido baten igual hartuko, baina normalian ez dugu gitzen tarte hondirik telefonorik hartzeko. Orduan seguruena da mailera idaztia. Eta, hori dana esan da, hitzaldixari hasiera emango dotzagu hementxe dau Joserra, aspaldiko laguna, ez da lehengo aldixa datorrena, espero dute ez izati azkena, be? Alba. Joserra bera, danola, itzuen mogan, zoologoa da, Euskal Herriko Unibertsitateko ikertzailea eta irakasleia, eta, ingurumenian oso aditua, zoologian doktorea, Saguzarretan doktorea, eta, orokorrian natur gaien oso aditua. Orduan, espero dute, ilustrazia gaur egorian undinera da gilen, eta ze etorkizun eta torren, eta ze iriken etorkizun hori izateko oso negarra bizan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko denoi, eta noski oinetiko natureskolei beti da plazer bat ona etortzea, eta beti eskertuta nago konbiteagatik plazer bat izaten dalako. Gaurkoan karri dudan hitzaldi hau da, azken bola hontan pixka bat azaltzen nahi zen hainbat lekutan. Iruditzen zaidalako, pandemia hau oso aukera ona dala, non gauden eta noragoa zen hausnarketa egiteko. Ikustu duzuen bezala, nire ikuspegia ez da oso optimista. COVID-19 ingurumena eta Pandoraren kutxa. Pandoraren kutxa azken batean amez gaiztoen kutxa dela, eta pixka bat nolabait behintzat azaltzen saietuko nintzena da, zergatik pentsatzen dudan COVID-19 honek azaltzen digula Pandoraren kutxa zabaldu dugula. Azteko, esan bezala, ni zoologoa naiz, ni ez naiz epidemiologoa. Nik ez dakit printzipioz epidemiataz, ez naiz medikua, ez dakit horrelako kontutaz, animali ekologian egiten dut lan batez ere, eta horien baitan, Saguzarretan espezializatu naiz, 27-28 urte daramatzat, zeinek esango luke, Saguzarrak aztertzen, ez da. Eta orduan, ustut, lehendabiziko gauza garrantzitsua dala azaltzia, zer egiten duen orduan, Saguzarretan dabilen zoologo batek, hemen, COVID-19 buruz eta hitz egiten. Susmoren bat izango duzu, batez ere virus honen jatorriei buruz zabaldu dian iritziengatik, baina uste dut beste azalpenen bat merezi dula. Ni hasi nintzen Saguzarrak aztertzen, Euskal Herrian 1983an.
Da, hasi nintzen hori egiten, 1985ean Euskal Autonomia Erkidegoko ornodun kontinentalena atlasa egintzanean, utzi zirelako xagusarrek kanpo, etzegoelako inolako daturik xagusarrei buruz. Orduan, gure lehendabiziko lana oso, zantzagun alde hortatik, aplikatu izan zen, bai, zulo bat zegoen hor, ezagumenduan, eta bete egin behar zen, praktikoa esan ezagun, ezta. Baina lanean hasita berehala bi ikertzaile hil ziren Europan, Finlandian, xagusar batzuk koska eginda, edo xagusarren batek koska eginda, bere momentuan ustez amorruan gatik. Ordura arte amorrua ezagutzen zen Europan, azeriak, aldizka askonarrak, beste karniboro batzuk eta eukitzezak zezaketelako, zakurrek, eta xagusarretan aurkitu izan zen, Ameriketan batez ere vampiroek, odola zurrupatzen dietenez, beste bat ugaztunei, vampiro horiek jasotzen zutelako amorru hori, eta gero, jendeari koska egitean pasasi zaioketelako, baina Europan etzan alakorik ezagun, eta orduan sekulako zalaparta sortu zen, bi ikertzaile gainera, xagusarretan adituak hil zirenean horrelako gaitz bate jota Finlandian. Geroago, 3. bat hiltzan Eskozian beste xagusar baten koskadaren ondorioz. Orduan momentu ordan hasi zen, kolaborazio bat, berehala. Xagusarretan lanean ari ginen ikertzaileak, hasi ginen birologoekin lanean, lehendabiziko helburua zen, jakitea ze arraio gertatzen zen amorruarekin. Ustez amorruarekin. Lan horien ondorioa izan zen, besteak beste jakitea, etzala amorrua egitan. Europan agertu zen gaitz hori, baizik eta amorruen taldeko, lisabirusen taldeko beste virus bat. Batez, bat baino gehiago, hainbat aldakin. EBL bat, EBL bi, eta horrela joan ginen deskribatzen hainbat virus mota horietakoak. Eta ikusi gendu, zala, amorruen taldeko bat, baino askotaz ere virulentzia txikiagoa zeukena, etzan amorrua bezinera sokorra, eta Europako zelekutan zegoen, eta zerrez, eta hainbat ikerketa abiatu ziren. Ordutik hasi ginen gu geu ere, batetik estatuko hainbat taldekin lanean, Estazion Biologika de Doñanako beste xagusarretan aditu batzukin, Carlos III mikrobiologoekin, eta bar. Baina konturatu ginen baita ere, lisabirusez haratago, askotaz ere, virus gehiago ere bat zeudela aztergai xagusarretan, eta xagusarrak oso animalia aproposak zirela horrelako ikerketak egiteko, gero azalduko dizuedan arrazoi batengatik. Orduan, hortatik hasitako lankidetza hortan, 2011an argitaratu genuen geutartean, geure taldeko jendea, lehendabiziko deskribapena Iberiar penintsulako xagusarrek zituzten koronavirusei buruz. Ordurako, koronavirusekin etzegoen inork kezkatuta. Alfa koronavirusak, beta koronavirusak, hoien bigarren talde hortakoa da COVID-19 sortzen duen ere bai. Orduan, horiek hainbat xagusarretan deskribatu genituen, eta hortik aurrera zinen beste lan batzuk egiten, segidan rhabdovirusekin, herpes virusekin, adenovirusekin, astrovirusekin, lanak argitaratzen joan gara urtez urte, eta lankidetza hortan, virologoekin lankidetza. Hortan jarraitu dugu, eta jarraitzen dugu. Hain zuzen, joan dan urtearen hasieran, ikerketa batean ari nintzen, Afrikan, Ginea Ekuatorialean, bertako oianean dauden xagusarrak aztertzen, Doñanako Estazio Biologikoko ikertzaileekin baita ere, gero virus horiek mikrobiologoek eta aztertzeko biltzen. Eta han ginela, gertatu ziren hemen, COVID-a sortuko zuen virus horren edapena Europan eta abar. Pizka bat, bueltatu gaitezen garai hartara. SARS-CoV-2 da virusa, COVID-19 da gaitza, berak sortzen duen gaitza. SARS-CoV deitzen zaio, koronavirus bat dalako, SARS sortu zuen gaitzaren oso antzekoa, eta bigarrena, horregatik ez dalako berdina, ez da virus berdina. Hori agertu zen 2019ko abenduan Wuhanen, Txinan. Jende guztiak daki Wuhan non dagoen. Inorketzekin zertzen, baina gaur egun jende guztiak daki non dagoen. 2020ko urtarrilaren 10erako sekuentziatua zegoen virus hori, eta virus hori konparatuta, gu bezala beste hainbat ikertzaileek mundu osoan metatutako sekuentzia genomikoekin, topatzen zituzten virus guztien sekuentzia genomikoekin, konturatu ziren virus hori kakotxartean berria zala. Etzan orain arte deskribatutako virus bat. Bai ikusi zuten hurbilena zala ferraxagusar bat, beta koronavirus bat zan. Ferraxagusar bat zan, Rhinolophus affinis bat, Txinako eremu hortan bizidana, baina oraindik virusa nahiko ezberdina zan. Etzan gauza bera, inondik ere. Hor, nolabaiteko evoluzio bat egon zan batetik bestera. Gu Afrikan ginen bitartean iritsi zan virusa Europara.
eta hasi izan zabaltzen. Eta iritsi ginean ona, konturatu ginean, baia aeroportu guztietan eta zalaparta, eta hasi izan, ja pixka bat asunto hau dana arrotzen. Noski, hortik aurrera, etorri ziren gainentzeko urratz guztiak, hori ikusten duzue, urtarrilaren 31an, nazioarteko osasun larrialdia aipatu zen, gero ja martxoan eta sortu ziren pandemia deklarazioak eta berehala hasi zitzegun jendea normala den bezala galdezka. Nonduk sortu da virus hau? Zergatik sortu da? Batez ere nondik? Berehala xaguxarren virusa, ezta. Hori da zabaldu zen informazioa, eta horren ondorez gaina jendea hasi zen, horren ondorioz hasi zen jendea munduko hainbat lekutan astakeria egiten. Hego Ameriketako hainbat lekutan, Asiako hainbat lekutan, xaguxar koloniak zeuden lekutan sartuta lantzaila masakin denak kizkaltzen zituzten, ederre egiten zituzten, hasi ziren olako, beldurrak edo ezjakintasunak edo bian kombinazioak sortzen ditu horrelako ekintzak eta egiten, ezta. Eta hortik hasi zitzaigun baita ere, guri jendea galdezka, kazetariak eta lehendabizi, haizu, xagusarretan zuek zabiltzate, ze gertatzen da, xagusarren virusa alda hau. Hori da lehendabizi hemen mai gainean jarren nahi dudan gaietako bat, xagusarren virusa alda. Bera, xagusarrak azkeneko zensoen arabera 1.923 espezie dira munduan. Hori da, ugaztunen artean, 4tik 1. Espezie piloa dira xagusarrak. Xagusarren artean baditugu, menik uste dituzuenak, bezalako azeri hegalariak, honako azeri hegalaria handiak, 3 gramo bakarrik neurtzen dituzten animali txikiak, gehienak intsektu jaleak dira, asko badira fruta jaten dutenak, polena jaten dutenak, loreak jaten dituztenak, beste xagusarrak jaten dituztenak, txoriak, arrainak, diversitate izugarria da. Nola baita esateko, xagusarretaz hitz egitea da, txorietaz hitz egitea bezala. Inori ez litzaioke okurrituko esatea, gripea txorietatik dator, hil ditzagun txori guztiak. Hemen olako zerbait gertatu zen, ezta? Koronavirusak xagusarretatik datoz, hil ditzagun xagusarrak animali bat balitz bezala. Hori da lehendabiziko kontua. Sekulako diversitatea bat dago talde honetan, orduan, hori da lehendabiziko argitu beharreko gaietako batez. Bada beste gauza bat, garrantzitsua dana baitare xagusarrekin lan egiterakoan, eta azaltzen duena baitare, eta orain lotzen dut pixka bat lehen azaldutako horrekin, virusak zergatik aztertu ditugun hainbeste xagusarretan. Xagusarrak animali sozialak dira. Ez dira bakarka bizi, salbuespen bakanen bat kenduta, xagusar hauek taldean bizi dira. Kolonia honditan bizi dira. Batzuk 10-naka, horrek ikusten dituzuen bezala, beste batzuk 100-naka, 1000-naka koaletan, kasu batzutan milioinakako koloniak ere badaude munduko hainbat gunetan. Orduan, horrela bizi diren animaliek batetik, hori hortaz ere zerbait ikasi dugu azkeneko urtean, edozein virus agertzen bada, edozein gaitz agertzen bada, horren transmisibilitatea oso handia da, eta nahiko erresa da populazioetan edozein patogenoren prevalentzia handia izatea. Hori berezko kontu bada, hain zuzen horixe da guri gaur egun ekiditen zaiguna behin da berriz. Taldean egote hori, hain zuzen transmisio hori murrizteko. Xagusarretan halako taldezaleak izanik, prevalentzia horiek eta asko emendatzen dira. Baina gainera, horrek izan nahi du, edozein gauza aztertzen dugula, edozein patogeno aztertzen dugula, kantidadetan topatuko ditugula koloniatan, eta alde hortatik ikerketa egiteko horrek abantaila logistiko bat ematen digula. Abantaila logistiko hori beste edozein ikerketarako ere balio du horrek, eta horixe da besteak beste guk xagusarrekin lan egiteko arrazoietako bat. Hau da, gaur egun edozein fenomeno biologiko aztertu nahi duzula, ez da nahikoa kasu bat aztertzearekin. Nik animali baten dieta aztertu nahi badut, hartzaren dieta, ezin dut animali bat hartu, hartz bat hartu, ikusi urdailean zer daukan, eta esan horrekin hori dala hartzak jaten duena espezie bezala beti taleko guztietan. Derrigorrezkoa da lagin handi bat hartzea. Animali asko harrapatu beharko nituzke, bere datu guztiak aztertu, eta horrekin ondorio batzuk atera. Eta hori, gehienetan biologian sekulako arazo logistikoa da. Animaliekin lan egitean hori sekulako zailtasuna da. Salbuta, horrelako animali taldezaleekin lan egiten badu. Guk
ekologiazko gai asko azter ditzakegu saguzarretan, besteak beste lagin handi bat lortzea, animali kopuru handi batekin lan egitea, nahiko erresa dalako logistikoki. Kolonia zehatz batzutara joan behar dugu, baina behin bertara iritsita, harrapaketa horiek egitea nahiko erresa da. Imaginazazue, estadistika bat ateratzeko, 10 ale izan beharren 100 hartzen dieta aztertu beharko bagenu. 100 hartz ditu sekula inork harrapatuko. Baina 100 saguzarren dieta aztertzea oso simplea da. Orduan, honek ekarri duna da, azkeneko hamarkadatan batez ere, azkeneko 20-30 urtetan, sekulako ikerketak egin ahal izan direla animali hauen bizimoduaz. Ekologiaz, anatomiaz, morfologiaz, eta baita ere birologiaz. Horregatik, besteak beste lortu dugu sekulako informazio bat animali hauekin, beste edozein animalitan daukaguna baino askotaz ere handiagoa. Orduan, hau da, abantaila bat animali hauekin lan egiteko, da baita ere abantaila bat prevalentzia horiek virusenak handiak izateko, eta horrek ekartzen duena da, saguzarren virusei buruz askotxo dakigula, konparazioan beste animali batzuekin dakigunei buruz. Baina, orduan, horren ondorioetako bada baita ere askotan esatu, saguzarrek virus asko dituzte. Guk saguzarretan virusak asko aztertu ahal izan ditugu, beste hainbat animalitan egin ahal izan ez duguna. Badaude beste faktore batzuk ere bai garrantzitsuak direnak. Justu aurreko astean atera da artikulo oso polit bat Nature aldizkarian, horrelako bildumatxo bat egiten duna, azalduz, zergatik dituzte saguzarrek hainbeste virus, edo zergaitik da animali hauetan immunologia eta horren garrantzitsua edo interesgarria aztertzeko. Eta orduan, interesgarria ditu zait, batez ere bildu dituztelako hainbat, ezaugarri animali hauenak nire ustez azpimarratzekoak direnak, ezta? Gainentzeko ugaztunekin konparatuta, saguzarrak eta izugarrizko metabolismo azkar bat. Badaukate, 2-3 aldiz metabolismo azkarragoa, tamaina bereko beste dozein ugaztunek baino. Pentsa zazue. Kapaz dira kontsumitzeko 1200 kaloria orduko. Sekulakoa da hori, batez ere animali txikiak, konparazioan txikiak direla kontutan eukita. Ez gara ari hitz egiten 80 kiloko animali batez, hemengo saguzar gehienek 5, 10, 15 gramo neurtzen dituzte. Orduan, animali hoietaz ari gara, bai. Egan doazenean, 1600 bihotz taupada minutuko egin ditzakete. Horrek suposatzen du bizi erritmo izugarri bat, eta horrek suposatzen du makinaria izugarri komplexu bat dutela animali hauek bizi alizateko, funtzionatu alizateko, eta horrek ekartzen ditu beste makina bat ezaugarri baita ere. Nolabait, ikertzaile hauek erlazionatzen zutenak animali hauen virusen presentzia handiakin. Tartean, esaten dute, animali hauek daukatela sekulako defentsa immunologikoa, defentsa immunologiko bikain bat dutela, virusen aurrean. Besteak beste, horrelako metabolismo azkarrean gorputza ere asko puskatzen zaie eta azkar konpondu behar dute, orduan daukate sistema immunologiko guztia oso prestatu behar erritmo hortan bizitzeko. Immunotolerantzia oso handia dute baitare, horrek esan du, virus asko eukitare, beraien sistema immunologikoa ez dala txoratzen, ez dira azten berehala zelula guztia puskatzen, eta nahiko lasai bizi daitezke virus guzti joiekin, zuzenean horrek gaitza sortu gabe, eta beraien erantzun immunologiko ero bat askatu gabe. Minbizirik ez dute ia, horrek esan du, beraien tumorrak sortzeko gaitasuna oso bajua dala. Alde hortatik ere badituzte hainbat ezaugarri ez ditugunak oso ondo ulertzen oraindik maila genetikoan, baino ikertzen ari direnak, eta gero sekulako biziraupena dute beraien tamainako edozein ugaztunekin konparatuta. 3-4 aldiz biziraupen luzeagoa dute, tamaina bereko edozein ugaztunek baino. Pentsa zazue, gu hemen aztertzen ari garen saguzar espezie batzuk, 10 gramoko animali batzuk badirela 25 urte bizi direnak. Azkeneko aurtengo neguan aurkitu dugu eme bat, 1985ean jaio zana, eta eraztun du genuna, eta orain dela 2 urte edoskian ari zana titia ematen, orduan ere harrapatu genuen beste leku batean, eta orain aurten ere kumatu zana. Orduan, horrek azaltzen digu animali hauen bizi makinaria guztia, izugarri berezia dela, izugarri ondo moldatua dagoela, kasik 60 milioi urteko evoluzioa dute atzean. Orduan, alde hortatik dira, evoluzioak oso ondo zorrostutako laban bat, oso ondo zorrostutako tresna bat.
Orduan, horrek azaltzen du neurri handi batean animalia hauek bizi ahal izatea virus prevalentzia oso handi batzukin eta guk hori ikusi ahal izatea. Orduan, batetik, beraiek virusak badituzte asko, horiek ez diete kalte egiten, guretzat aztertzeko errazak dira, eta horregatik asko dakigu beraiek buruz. Bada edozein modutan, lan bat garrantzitsua dena, joan den urtean atera zutena, eta pixka bat, jendea hasi zanean, hainbeste virus badituzte, kendu. Kontuz, virus asko dituzte bai, baino saguzarrek duten arrisku zoonotikoa, gaixotasuna kutsatzeko duten arriskua beste edozein animaliri eta ez da inondik ere beste edozein ugaztunetan edo hegaztitan topatzen dena baino handiagoa. Are gehiago, zenbait kasutan gutxiago ere bada. Beraien dituzten virusen dibersidadea begiratzen balin badu, zenbat gaitz zoonotiko sortzen dituzten, gutxigo dituzte, dudik gabe, karraskariek baino, primateen pare dabiltza, eta adibidez, oreinak eta behiak eta biltzen dituen artiodaktiloen taldea, apatxibiko ugaztunen taldeak baino, desente gutxillo dituzte, naiz eta askotaz ere talde diversoagoa izan ez. Eta ikusten balin baduzue, virus horietatik zenbat diren zoonotikoak, proportzioa desente bajuagoa da beste hainbat animalitan baino. Orduan, gauza ezberdinak dira esatea guk, saguzarretan virus asko detektatu ditugu, bai, errazagoa dalako detektatzea, prevalentzia handiagotan dituztelako, ez dilete kalterik egiten, eta beste gauza da esatea, horrek guri gaitzak sortuko izkigu. Hori ez da horren garbila. Horrek, beltatzen hau lehengo galdera, nondik sortu da? Lehendabiziko gauza da, saguzarretatik dator. Guri galdetzen zaigunean biologoi. Nondik datorren zerbait, gu daukagu arazo bat. Beti ari gara evoluzioan pentsatzen. Nondik dator gizakia? Tximinotatik. Vale. Nondik dator SARS-CoV-2 virus hau? Saguzarretatik, evoluzioan bai. Ez da oraindik aurkitu virus hau saguzarretan. Aurkitu dugu hainbat karniborotan, ez dakigu oso ondo zein izan dan norabidea, baino saguzarretan oraindik ez da aurkitu. Antzekotasunagatik, nahiko garbi dago, beta koronavirus bat dela, ferra saguzarretan ageri direnen oso antzekoa, eta ziurazki handik sortu da noizbait. Noiz? Ez dakigu, virusen mutazio tasak eta zeintzuk diren ikusita, eta SARS-CoV horrek ze ezberdintasun duen Rhinolophus affinis agertzen den beste koronavirus batekin, orain dela 80 edo 100 urte berezi izan ziteken hortatik. Virusentzat, nahiko denbora luzea da. Tartian non sortu dan eta non ze gordailutan konfiguratu dan gaur egun ezagutzen dugun bezala, ez dakigu. Ez dakit hainbeste ajola duen ere. Bigarren galderari buruz berriz, zergatik sortu dan hor, kontuak pixka bat ezberdinak dira. Eta hemen kontzeptu bat, heldu nahi dut, joan den urtean hasieran, hainbat politikarik behin eta berriz azpimarratzen zutena. Ustekabean harrapatu gaitu pandemia honek. Ustekabeko gertakizun bat da. Ez da egia. Ez da egia, besteak beste, pandemia baten arriskuaz, zientzia ohartzen. Zebilelako, azkeneko 30 urteotan. Adibide bada, Obamak berak bazeukala plan bat, pandemien kontrako prestaketa bat eta egiteko estatu batuetan eta hauteskunde galdu zituen arte eta ezin izan zuen hori egikaritu, azken batean. Baina, ustekabeko fenomeno horri buruz, egin nahi dut azalpen txiki bat. Bada kontzeptu bat, gaitz infekzioso emergenteena, literatura zientifikoan azkeneko 30 urtetan behin da berriz erabilidana. Nolabait, zientzilariak konturatu ziren munduko hainbat lekutan, 2000 urtetik, 1989tik erabiltzen zen, gaitz berriak ari zirela sortzen behin eta berriz mundu osoan, batez ere 20. mendearen 2. erdian. Horietako batzuk nahiko famatuak eta egin ziren, beste batzuk esaten zuten, tresnak hobetu egin dira, egia da, tresnak hobetu egin dira, baditugu gaur egun tresna genetiko batzuk eta lehen etzeudenak eta horrek ahalbidetzen digu identifikatzia gaitz batzuk lehen baino erresago, bai, baino alaz ere, zientzilariak ari ziren behin da berriz azpimarratzen, erne badaukagu joera bat, azkeneko mendeko 2. erdian, gaitz infekzioso emergente hauek gorantza agertzekoanak. Eta orduan, horrekin hasi ziren, kontzeptu horrekin, eta hortatik aldizkariak ere atera ziren.
zenbait aldizkari ere gertu ziren, emerging infectious diseases, bueno, gai horren inguruan. Urtero sekulako artikulu pila argitaratuz bedaietan. Hoien artean bat da nolabait garrantzitsua edo izango dana, eta da Jonesek eta ateratu zutena 2008 urtean. Eta hor ikusten da, hau egin zutena zen bilketa bat, eta ikusi zuten batez ere, 1940 aurrera, zenbat gaitz berri agertu ziren munduan. Eta ikusi zuten zenbateko agerpen kasuak eta zituzten, eta zenbaterako esan zagun garrantzia hartu zuten munduko leku guztitan. Eta ikusi zuten horrelako joera nabarmen bat. Hemen ikustu duzu piko bat, 80. hamarkadan nolabait lerrotik ateratzen dana gorantza, eta hau urte batzuk ditugun guztiok ondo gogoratzen dugun iesa da. 80. hamarkadan sekulako beldurra sortu zuena, etzana sekula pandemia deklaratu, gizartearen sektore marginalei edo atxiki zitzaielako hasiera batean, homosexualak zirela, drogadiktoak zirela, gero azkenean gizarte osoa harrapatu zuen, baina denbora luzea mintzat horreketzun pandemia zeharik izan. Eta eukizur sekulako eragina bizimoduan ere bai. Orain esaten da, zenbat aldatu digun bizimodua koronavirusak, arek ere asko aldatu zuen bizimodua ez da. Baina, hauekin zuten azterketa hontzan juntzian desente aruntzago, etzituzten zerrendatu bakarrik egin, baizik eta saiatu zian zeintzuk zian joera nagusienak edo ikusten, eta azpimarratu zuten, gaitz hoietatik zoonosiak zirela 160. Hau da, animalietatik eratorritako gaitzak zirela 160, eta gainera basabizitzatik, hoietatik, basabizitzatik eratorriak zirela 4. Orduan, honek ekartzen zuen nolabaiteko aldaketa bortitz bat. Nola da posible, gero eta urbanoagoa dan mundu batean, basabizitzatik gero eta urrunago bizidan gizateri batean, gero eta gaitz gehiago agertzeak zuzenean basabizitzarekin lotura edo zutenak. Badaude beste zenbait faktore baitare lotu zituztenak, eta da lotu zuten hauen agerpena faktore sozioekonomikoekin, zenbat eta sektore aulagoak izartearenak gero eta erresago agertzen ziren horrelakoak, eta ingurumenaren aldaketekin. Zenbat eta gehiago aldatu ingurumenak zenbat eta presio bortitzagoak jaso eremu batzutan, askotaz ere pisu gehiago zuten gaitz infekzioso emergente hauek. Gainera, aileatu ziren modelizatzera etorkizunera arriskua non zegon. Eta hortik ikusi zutena batez ere izan zen, latitude bajuetan, Ekuadorretik hurbilago, hau da, lehenengo mundua deitzen zaion hortatik arrisku hori aurrera begira desente handiagoa zala. Entzuten mapeatu zuten, non agertuko ziren ziurezki gaitz horiek, gaitzen arriskua, zoonosiak basabizitzatik, Asiak izugarrizko garrantzia zeukan, eta Afrika ekuatorialak ere bai. Europako zona batzutan eta ere bai, baina batez ere ingurune guzti horietan. Denbora gero erakutsi digu predizio hauek, aurreikuspen hauek, zuzenak izan zirela neurri handi batean. Zoonositaz hitz egiten dunean, animalitatik eta toskegun gaitzetaz eta hitz egiten dugunean, batzuk ezagunagoak dira, beste batzuk ezain beste, baina askotan, pentsatzen dugu, gure bizitzan eguneroko bizitzan hainbeste garrantzi, kuantitatibo edo ez duten gaitzetaz. Sukarra batez ere hauntzetatik eta etortzen den gaitz bat da, Europako erdialdean eta izan ditunak hainbat arazo. Tularemia, hemen batez ere untxitan eta erbitan eta agertzen da, askotan eizakotoetan ekartzen direnean animaliak behar bezala kontrolatu gabe eta tularemiaren borte berriak eta agertzen dira behin da berriz, beste karraskarietan eta ager daiteke. Toxoplasmosia normalean katuekin eta erlazionatzen da, betiko historia hori, emakume bat aurdun dagonean, katuekin ez eukitzeko inolako harremanik, bain zuzen toxoplasmosiaren arriskuangatik, badira beste gauza batzuk, faunaren komertzioarekin eta lotu izan direnak, sitakosia adibidez, loroetan eta sitazidoetan agertzen den gaitz bata, lotu izan dena baita horrelako trafikoekin, eta horrelako kasu batzuk badaude, baino egitan, begiratzen balin badiogu gure historiari, zoonosiak askotaz ere gehiago dira, eta gizakiari eragiten dieten gaixotasun asko dira zoonotikoak edo gutxinez animaliek transmititakoak. Bai, animalitatik zuzenean datuzenak edo animaliek vektore bezala transmititutakoak ez. Pilo badaude horrelakoak, hortarten ditugu, malaria, dengea, lime, gero komentatuko dugu lime gaixotasuna, sukarroria, pila badaude. Orduan, asko oso ezagunak eta gure eguneroko, ez esango hemen eguneroko bizitzan, baina gaur egungo jendearen eguneroko bizitzan garrantzia dutenak, esan bezala.
horietako hainbat gaitz oso garrantzitsua dira munduko hainbat lekutan. Baina begiratzen balin badiogu Europako historiari baitare, badaude gaitz asko oso garrantzitsuak izan direnak eta zoonotikoak zirenak. Europako izurritetaz hitz egiten balin badugu, ezin da alde batera utzi sekula 14. mendean zabaldu zen izurri beltza. Yersinia pestis edo, eta hori, Europa txikitu egin zuen, disimatu zituen bertako populazioak, eta printzipioz Asiako karraskaritatik etorretako gaitz bat izan zen. Bertako taigako marmotatatik eta arratoietara pasa zen, eta komertzio sare guztietan zehar, Europan zehar zabaldu zena. Bestea da kolera. Kolera, esaten dugu, ez gizakiaren gaitz bada, ez. Kolera da bakteria bat, Vibrio cholerae, kopepodotan, paduratako krustazeo urtar txiki batean bizi zana lasai. 19. mendean, Britaniarrek, ez da ondo ikusten hemen mapa, baina Britaniarrek erabaki zuten Bengalako golkoan zeuden padura izugarri batzuk inorkasik bizi etzana bertan, sekulako ingurune, txarrak zirelako bizitzeko, eltsos beteak eta urzikinez beteak eta bar, erabaki zuten ure izango zala imperioaren arroz landaketa hundiena. Uga dena, mugitzen hasi zian, jarri zuten jende pilo bat han, kasik esklabuak bezala lanean, han jende horrek kopepodo horiek jaten zituzten behin da berriz, edo edaten zituzten behin da berriz, horrek salto egintzun gizakiaren sistemara, eta handik aurrera kolera zabaldu zen imperio britaniko osoan zehar, oso azkar, eta bihurtu zen gizakiak izan zuen gaizik txarrena, 19. mendean da 20. mendearen zatia handi batean, eta oraindik munduko enbalekutan bada. Esan bezala, hau, zoonosi bat da. Kopepodotan bizizan bakterio batetik eratorri eta gizakira salto eginduna. Idea, adibide handi batzuk ez. Behiratzen balin baditugu, oraintsu berriro argitaratutako artikuluak baitare. Arrazoiei buruz denek azpimarratzen dute, horrelako jauziak gertatzen direla, beti arrazoi sozialak tarteko, eta baita ere beti paisaiaren eraldaketarekin eta ekosistema ez osasuntzuen eraldaketarekin lotuta. Orduan, zergatik azaltzeko kontu ditan, nahiko garbi dago, pobreziak eta ingurumenaren eraldaketak sortzen ditula zoonosiak. Horrek daka beste azalpen baten edo beharra, zergatik gertatzen da, edo ze implikatzen du zoonosi horiek edo gertatzeak. Nolabait esateko, zoonosi bat da, gaitz bat, pasatzen dana, edo zoonosi bat, ezagun, gizakira iristen danean, da, hasieran animali batean bizidan gaitz bat, horri izaten zaio entzootikoa dana, espezie beraren baitan bizidana, nolabait, jauzi egin eta beste animali batzutara pasatzen danean, tartean gizakira. Hoi da, esaten dana, ziklo epizootiko bat. Bai. Hemen ikusten duzuena da, Venezuelako zaldien entzefalitisa bezala ezagutzen dana, zalditan deskribatu dalako bai, baino bere jatorria ez da zaldia. Arratoi bat da. Karraskari bat da. Normalean, ziklo entzootikoa hemen karraskaritan gertatzen da, eltxo konkretu batek vektore bezala funtzionatzen du arratoitik arratoira eta zikloa horrela izten da. Baina baldintza konkretu batzutan salto egiten du zaldietara eta hortik pertsonetara beste eltxo ezberdin batzuk ostalari bezala edo ditula. Noiz gertatzen da olako aldaketa bat? Zergatik gaitz bat animali batean, ziklo itxi batean bizidana aldatzen da eta bihurtzen da ziklo zabalago bateko partaide. Normalean, horrelako gauza gertatzen dira estrespean. Animali konkretu batzuk, bizi daitezke virus batekin, edo bakterio batekin, edo beste dozin patogenoekin, gaitz larririk sortu gabe, guk baditugu gurekin bizitzen bakterio asko, virus asko, ez digutenak ezer egiten, hoiek gure bizkarroiak dira, azken batean patogeno guzti hauek funtzionatzen dute bizkarroiak bezala, parasitoak bezala, ezta. Badaukate ostalari bat eta beraiek bertatik bizi dira. Ostalari hori danez bere habitata, bizkarroiak ez du ostalaria hiltzen, ez dio kalte handirik sortzen dio, esaten dena kalte jasangarri bat. Nahikoa bera ondo ugaldu izateko, baino bere habitata puskatu gabe bizi izateko. Gehienetan hori izan dezagun dala orekan dagon ziklo entzootiko bat. Baino, nolabait ostalaria
estrespean baldin badago, edo gaixotu egiten bada, edo gozea baldin badu, edo hainbat arazo baldin baditu, ahuldu egiten bada, bere sistema immunologikoak ez du egoera kontrolatzen, infestatu daiteke desente gehiago, bere karga handitu daiteke gehiago, eta hortik sor daitezke horrelako beste aldaketa batzuk. Orduan, nolabaiteko estres batek erresten du, hori da, printzipioz ulertzen dana, horrelako jauzi bat edo gertatzea. Gertatzen dena da, horrelako jauzi bat gertatzen denean, gertatzen dela beste gauza bat, eta da, arriskua emendatu egiten dela. Lehen esan dudan, orekatutako ostalari eta bizkarroiaren arteko harreman hori, non, bata besteangan bizidan, eta beraz, bere habitata ez du gehiegi kaltetzen, nolabaiteko esan zagun, entente evolutibo batera izten direla, aldatzen denean zikloz hori ez da hola gertatzen. Eta ez, ostalari berriek, ez, bizkarroiak, ez dute nahikoa evoluzionatu, eta normalean askotaz ere kalte gehiago sortzen diote ostalariari. Hori gertatzen da gaitz berri gehienekin. Gaitz berri batek askotaz ere hilkortasun handiagoa sortzen du. Gaitza pairatzen duen populazioan, gaitz, zanzagun, historiko ondo garatu batek baino. Hain zuzen, koevoluzio hori gertatu ez dalako, elkarri egokitzearen koevoluzio hori ez da. Orduan, hemen gertatzen ari zeguna da horrelako gauza bat, ari gara gero eta zoonosi gehiago ezagutzen. Pentsatu behar duguna da, zer ari da gertatzen, hasiera batean, beste animali batzutan patxaran bizidian bizkarroi batzuk salto egiteko beste ziklo batera, eta beraz sortzeko horrelako desorekatuak diren ziklo batzuk. Adibide batzuk jarriko ditut, azkeneko hamarkadatan gertatu diren horrelako boom batzukin, bata da ebolarena. Hau da, adibidez, ingurune berrien kolonizazioa gehi globalizazioa edo kombinatzen dituena. Ebola da virus bat bizidana xaguxarretan. Bereziki, xaguxar fruitu jale azeri galari handizamar batzutan, Rusetus egiptiakusetan. Animali hauek virusa badaukate, ez diote inolako arazorik sortzen, virusaekin badute olako elkarbizitza bat, virusak ez die kalterik egiten eta ez da ezer pasatzen. Normalean, animali horiek pen kolonietan bizi dira, beraien zubiaitzetan, eta ez dute virusari beste inokin konpartitzen. Oso gutxitan, gerta daiteke horrelako animali batek, azkenean jauzi bat egotea virusarena, adibidez duiker bat bezalako antilope txiki batera, edo baita ere primateetara. Bereziki gorilatara eta txinpantzeetara. Ze fenomenotan, ze momentu konkretutan gertatzen den jauzi hori eta zergatik ez dakigu. Baina bai, kasu batzutan agertzen dira horrelako primate batzuk Afrika ekuatorialeko hainbat eskualdetan hilda. Eta ager daiteke gorila talde oso bat hilda, gaitzak jota, ebolak jota bai. Normalean horrek ere ez du hor bukatzen da eta kito. Azkeneko urtetan aldiz, gertatu dena da, hainbat eiztari, oianean sartu, horrelako tximinoak topatu, eta tximino horietatik, nolabait, hildako tximino horietatik, edo gaixo dauden tximino horietatik, virusa jaso dutela. Horrere normalean, baldintza normaletan eiztariek, ez dute gaixori dagoen animalirik edo hilda dagoen animalirik jasotzen. Baina, azkeneko hamarkadatan, estresa, jendearena ere, gozea, eiza falta, gero eta gehiago hoienetan barneratzearena, gero eta nabarmenagoa da Afrikako makina bat ere mutan. Neneok hori ikusi dut. Hau, eiztari bada, hori arategia. Animali hauek joaten dira oianera, harrapatzen dute edo zer gauza, zintzilikatzen dute hori, hor eta hori da bertan dagoen arategia. Horrelakotan hainbatetan, gertatu da, 1976an deskribatu zanetik aurrera, makina batetan gertatu da horrelako jauzi bat, Afrikako erdigune hortako makina bat lekutan. Sudanen, Zairen, Ugandan, Kongon, Gabonen, inguru guztioetan gertatu da. Horrelako fenomeno bat. Beste adibide bada malariarekin gertatzen dena. Malaria, da eukariota bizkarroi bat, plasmodio bat, oso harreman luzea daukana gizakiarekin hainbat eremutan, hainbat plasmodium espezie daude, eta bertako gure populazioek Afrikan eta Asian eta eduki dituzte malaria aspalditik. Badirudi bertako tximinoetatik eta jasotako plasmodio badalak, eltxoek pasatzen dutena, eta nolabait kalte bat eta sortzen du, baina bizikidetza bat edo badago. Azkeneko urtetan agertu da malaria berri bat, Plasmodium knowlesi deitzen den hau, Malasiako malaria bezala ezagutu dana, eta oso malaria violento bat edo dana Asian.
Eta aurkitu zen lehendabizikoz 2004 urtean pertsonatan. Lehendik ezagutzen zen, laborategitan, beti tximinoetan aurkitu izan zen, eta erabiltzen zen esperimentatzeko malaria bat bezala, baina ez zen inoiz gizakitara pasatzen. Beharrezkoa baita, eltxo batek vektorearena egitea. Orduan, zuk laborategi batean berarekin lan egiten baduzu, ez zaizu ezer pasatzen. Pasatzen dena da, 2004 urte hortan, ingeniero talde bat, Borneoko Kalimantanera, joan zirela bertako oianetara egurra ateratzera. Eta handik agertu ziren malaria horrekin. Eltxoek ziztatu zituzten, eta bertako tximinoek zeukaten malaria bat sekula etzana gizakiekin erabateko kontaktuan lehenago egon, kolpez jauzi egintzun. Inguru guzti hortan dauden oianei hango pilotoek eta ditzen diote no man land. Han ez dago jenderik. Oian primarioa da. Han bertan bizi diren leinuak, Borneo Kalimantanen bizi diren leinuak, daiak leinuetakoak dira, badaude Iban, Mentaran, Keniak, hainbat leinu ezberdin, eta danak bizi dira ibai nagusien ertzean. Baina ez oianaren erdian. Oianaren erdian ez da gizakirik bizi, ez da inor bizi, tximino batzuk bakarrik. Bai? Gero eta gehiago hasi diran sartzen, korearrak, malasiarrak, txinatarrak, egurra ateratzera. Sartu eta dana mozten dute, sekulako matarrasak egiten dituzte, ateratzen dute hori dena, eta hortan ari ziren ingenieri batzuk harrapatu zuten malaria hori. Behin malaria gizakian sartuta, eltxoak vektorearen egiten dut, orain Malasiako malaria hau pasabaldu da Asiako hainbat eremutan. Lehen, jenderik etzegoen gunetatik, salto egin du, gugana, eremu populatuetara. Beste adibide batzuk, MERS, hau da ekialde hurbileko neumoniaren birusa. Hau ere da, xagusar bateko birusa, nik batez ere xagusarrenak eta ditut buruan horiekin gehiago egiten dudalako lan, xagusar intsektiboro batek, tafozous batek eukitzen du virus hori, eta normalean hori biltzen da, eltxoak eta harrapatzen, batez ere oasisak dauden lekuan, ibai bazterretan eta olakotan. Errakoa pixka bat ugariagoa zirenetan, animaliak gehiago dispertzen ziren eta ez zuten arazorik. Nolabait, aldizka, horrelako virusen bat pasatzen zen papioietara, katuetara, baina azken boleran asko pasatu dira ganbeluetara. Horrelako oasis guztiak okupatuta egotean eta jendea bertan bizitzen eta zuzenean ganbeluetara pasatzen da eta ganbeluetatik bai ganbelu zaindarietara. Baliteke horrelako gaitzak lehenago ere kutsatu izana, baina ziurazki hilko zan beduino famili bat bazterren batean, etzan beste ezer pasako, gaur egun Saudi Arabiatik zabaldu da, MERS hori hasiera batean zabaldu zan, uste zuen hor batez ere 2012an eukizun olako outbreak bat, olako estanda bat, mundura zabaldu zan. Bai? Bueno, berriro, pixka bat globalizazioak edo bultzatuta. Beste adibide bat, Endra virus bat, Endra virus hori Enipa virus bat da, eta hori agertu zen Australiako ekialdean. Berriro, begira ze garaitaz hitzeitere egean, 2015. Hau ere da beste virus bat, aseri egalaritan zegona, aseri egalari horiek frutak jaten dute, fruta arboletan eta bizi dira beraz, kolonia oso onditan, eta garai batean, inguru guzti horietan, Queenslanden eta ekialdeko kosta guzti horietan, bazeuden eremu, baso handiak eta pixkanaka joan direnak deforestatzen, batetik egurretarako eta bestetik larreak sortzeko zalditarako. Han ez da sekula zaldirik egon, zaldia gizakiak eraman du, basoa moztu gizakiak egin du, larreak sortu ditu beraientzako, larre horietan utzi dituzte, zuhaitz gutxi batzuk, frutarbolak direnak batzuk, itzala euki dezaten zaldiek itzala hartzen dute, azeri egalariak fruta jaten ari diren zuhaitzaren azpian. Virusak bukatzen du, zaldira pasatzen, eta zalditik gizakira. Zaldiek sekulako gaitza harrapatzen dute, sekulako pneumonia bortitz bat, eta zaldiak zaintzen dituzten jendeak harrapatu izan du Endra virus hau baitare, eta hainbat jende hiltzan Australian horrekin lotuta. Bueno, da beste adibidea. Ikusten duzuen bezala, jendetara pasatuko kasuak ez dira, beste. Ez da pandemia bat bihurtu. Zalditatik zuzenean pasatzen dalako jendera. Hor geratzen da, klak, bukatu da. Baina olako fenomenoak ditugu pila bat. Adibideak muga ezinak dira. Beste adibide bat gugandik hurbilago dagona. Kasu honetan ez du xagusarrekin zerikusik eta badaukagu zertaz kezkatu honekin ere adibidez Euskal Herrian. Eta da limeko gaitza. Lime da Estatu Batuetako herri txiki bat, handi dauka
honek izen. Hau da, borreliosi bat. Borreliosia da, bakteria bat, hainbat espezie daude munduan, eta bere gordailua karraskari txikiak dira. Karraskari txikiak, intsektiburoak, txori txiki batzuk ere bai, eta hor, bektorea izaten da akain bat. Akain horrek bere fase juveniletan eta fase juveniletan bizi izaten dira karraskari txiki hauetan. Fase helduan akain hauek pasatzen dira orkatzetara edo oreinetara. Gaur egun zabalduta dago, Estatu Batuetan zabaldu zan lehendabizi, lime gaitza oreinekin lotuta zegoela. Hemen jendeari desaten, eske orkatzek ekartzen dituzte akainak, eta orkatzek ekartzen dizkigute gaixotasunak. Lime gaitza gero eta gehiago ari da zabaltzen Europan, eta Euskal Herrian ere bai. Ikuste dituzue, datuak 300.000 lagun gaixotzen da urtero, lime gaitzarekin Estatu Batuetan, eta Europan 75.000 inguru. Euskal Herrian oso kasu gutxi ditugu diagnostikatuak. Besteak beste, hemengo osasun sistemak ez duelako oraindik findu lime gaitza borreliosia detektatzeko protokolorik. Jendea joaten da, Alemanira, diagnostikatuak izatera. Orduan, ze pasatzen da honekin? Itxuraz animalia guk detektatzen dugu orkatzetan, Estatu Batuetan hasi ziren hango orein buztanzuriak hiltzen. Oreinak dira errudunak, hil ditzagun oreinak. Eta hasi ziren oreinen garbiketak egiten limeren gaitza kentzeko. Hemen hainbat jendea hasi da eskatzen orkatzen abaitare. Nik entzun ditut, albaitariak esaten, ez orkatzek ekartzen dute. Ze hori, ez da hola. Benetako gordailua karraskari txikiak dira. Eta zuk baso batean iten baduzu inpaktu handi bat, bertako oreinak eta kentzeko eta beste, zibirazki bertako karniburo txikiak ere usatuko dituzu, eta karniburo horiek dira, karraskari txiki horiek kontrolatuko dituztenak, eta beraz gaitza kontrolatu dezaketenak. Ez alderantziz. Zenbat eta baso garbiagoak izan, karniburo gutxigokin, sastraka gutxigokin eta bar, hori da askotaz ere aukera hobea, karraskari txikiek eta nahi duten bezala moldatu alizateko inolako mugarik gabe, eta Estatu Batuetan esperimentu hori egin dute, hainbat lekutan. Modu batera jokatu, bestera jokatu, eta ikusi non gertatzen diren gordailu hauek, limeko gaitzaren gordailu horiek ugariagoak. Orduan, hau da beste adibide bat, ingurumenaren eraldaketak nola favoratu dezaken momentu konkretu batean, horrelako zoonosiak edo agertzea edo jauzi egitea. Beste arazo oso handi bat izango da azienten konzentrazio handiek sortzen dituztenak. Orain dela urte batzuk famatuak izan zen txerrien gripea. Mexikon edo zabaldu zala, antzeko gauza bat gertatu zen Nipah virusekin Asian, hau ere, azeri egalari batetik eta dator, eta bazeuden izugarrezko granja batzuk, azeri egalariak koloniak egiten zituzten zuaitzen azpilan. Virus horrek salto egin txerrietara eta txerrietatik pertsonetara. Orduan, hor sortu zituen 100 batzuk hildako Malaisian, Singapurren eta bar. Baina honen adibide berbera, horrelako kasuen adibide berbera, daukagu oraintxe bertan, hemen, iparraldean eta Europan, hegaztien gripearekin. Non sortzen dira hegaztien gripe horiek, non sortzen dituzte konzentrazio handiak, beraz, non dauzkate mutaziorako ahalmen handiagoak, eta beraz, jauzi egiteko ahalmenak beste ostalari ezberdin batera. Etxalde handitan, milaka animali biltzen dituzten lekutan, hor sortzen dira horrelako konzentrazioak horixe favoratzen dutenak. Gripeak, hegaztiaren gripeak, horren adibidea ditugu, zerriena baita ere, Nipah virusa baita ere. Orduan, ari gara sortzen, esan dezagun, eszenario batzuk, favoratzen dutenak, zoonosi horiek agertzen direnean gainera, mutatu ahal izatea askotaz ere erresago, eta beraz azkenean bukatzea gizakira jauzi egiten. Kombinatzen ari gara faktore pilo bat. Lurraren eraldaketa, ingurunearen eraldaketa, globalizazioa, konzentrazioa, eta guzti horrek ekartzen ditu ikusten ari garen ondorioak. Lehen aipatu dizuet, zoonosiak basabizitzatik sortzen dira 4-3. Basabizitza hori nola iristen da gugana? Lehen eizaren bitartez, izan ziteken, zuzenean mendian bizizan jendearen bitartez, baina hori nahiko gauza isolatua zen. Eta orduan horrelakoren batek gaitz bat hartzen bazun, hil egiten zen, mutanteren bat iristen bazan jauzi hori egitera hil egiten zen,
hiltzen zan famili hori, eta hor bukatzen zan kutsadura, hor bukatzen zan transmisioa. Gaur egun horren famatu egindan hitza, ezta. Gaur egun horrelako lekutan sortzen baldin badugu horrelako virus bat, Wuhanekoa bezalako merkatu batean, edo Hanoikoa bezalakoa, edo beste edozein hiri haundiko merkatu batean sartzen bada horrelako virus bat, probabilidadeak kutsatze hori oso zabala izatekoak oso handiak dira. Baina badago beste kontu bat, hau da, lehen aipatu dizuedan harategia Ginea Ekuatorialean. Oianaren erditik, errepide handi bat pasatzen da. Bertan sartzen dira iztariak oianean, harrapatzen dituzte pangolinak, zibetak, porkupinak, duikerrak, alduten guztia. Edo zein gauza jaten dute, arratoi handiak, edo zein gauza. Hango jendearen kultura oso iztaria da, oso neolitiko goiztiarra, nekazaritza ez dute asko begiratzen, orduan edo zer gauza harrapatzen dute, eta jartzen dute harategi hortan zintzilik. Guan ginala, gelditu zen sekulako auto bat, gama handikoa, bertatik atera zen gizon bat bere Amerikan eta korbatakin, erosizun horrelako porkupin handi bat, eta eramantzun, eta esan ziguten bai hori batan bizi da. Bertako politikari bat da, eta ziurezki bilar Malabora joango da, hiriburura. Oso posible da, pertsona horrek hartutako animali hori oianean 5-10 kilometrora barruan, oian primarioan harrapatutakoa, gau hortan lagun batzukin jatea Malaboko etxe batean, eta hurrengo egunean gizon hori joatea demagun Nairobira, Afrikako estatuen erakundeko bilera batera, edo beste edozein tokitara, imaginatu nazio batuen erakundeko bilera batera. Eta kolpez, Afrikako Gineako basoaren erdian zegoen virus bat, agar daiteke Nueva Yorken, Nairobin edo Tokion 48 ordutan. Hori da, gure gaur egungo bizimoduak favoratzen duena. Bai? Ordon, hau da, daukagun beste arazo bat. Sekulako arazoa daukagu globalizazioarekin eta mugikortasunarekin. Hau da koronavirusen zikloen adibide bat. Badaitugu koronavirusak ziklo itxiak dituztenak xagusarretan hainbat lekutan munduan, koronavirus pilo bat daude, hoietako batzuk lotura daukate, batzuk karniburoekin, beste batzuk ungulatuekin, karniburoek ungulatuekin, nolabaiteko harreman batzuk badaude, baina horrek ez du beraien arteko trukea ez da berez, zagun baldintza normaletan oso handia, oso aldizka gizakiarekin izango zituzten historian ere trukeak. Gaur egun, hemendik kolpez ona pasatzen garenean, gizaki bakan batzutatik, oianaren hurbilean bizi zirenak, gizateri zabalera pasatzen garenean, abiadura izugarri emendatzen da. Izugarri emendatzen da. Eta hor barruan, gertatuko diren aldaketak, izugarria dira, ikusten ari gara. Koronavirus bat, demagun xagusar batetik, beste ez dakizea animalitik pasata, iritsi zaigula gugana Wuhanera. Ja honezkero baditugu ez dakizen bat aldakin ezberdin, propietate ezberdina dituzenak, funtzionatzen ari direnak, populazio oso handitan mutatzen ari direnak, aldatzen ari direnak, eta barreiatzen ari direnak. Bai. Hori da, gaur egungo eszenarioak sortzen duena. Eta horregatik, ari izan jendea, orain, 30 urte, zintzilariak esaten, erne, ikusi dugu IESarekin ze pasazan. IESa ere tximinoetatik etorri zan. Kalkulatuta dago, gutxi gora bera jauzia egingo zuela tximinoetatik gizakietara, 1908, 1910 inguru hortan. Egon zala, 50 urtez, gizaki populazio oso txikitan, oso gutxia aldatzen eta oso gutxi mugitzen, eta 60. hamarkadatik aurrera, masifikazioakin, mugikortasunakin jauzi egin zuela Ameriketara eta mundura. Bueno, horretxek bezalaxe, koronavirusak beste horren beste indu, eta beste hainbat. Virus, bakteria eta patogeno ditugu munduan, horrelaxe daudenak. Lehengora bueltatu. Nondik sortu da? Bueno, demagun evoluzioan xagusarretatik, animalietatik dator, bale. Zergatik sortu da? Bueno, virusek, bizkarroiek, badute aukera
bereien ziklotik ateratzeko, eta estrespean baldintzak aldatzen balin baditugu, hori areagotu egiten da. Bai? Beraz, gu ari gara neurri handi batean baldintzak sortzen horrelako jauziak gero eta maizago gertatzeko. Ustekabekoa ez da. Beste hainbat gauza bezala, ez dira ustekabekoak. Gaur egun, erabiltzen ari dan termino bat da antropozenoa. Badakizue, geologian erabiltzen direla horrelako hitzak bereizteko estratuen segidan identifikagarriak diren garaiak, zerbaitengatik. Halako oskol mota ageri dalako, edo momentu konkretu batean erradioaktibidadezko geruza zehatz batek markatzen duelako, dena delakoagatik, historia geologikoan ezagugarriak diren eremuak dira horiek, bai? Baina ikuste dituzue, gure azkenekoa holozenoa izan da orain arte. Pleistozenotik, glaziazioak bukatu zanetik pleistozenoan, holozenora. Gaur egun, hitz egiten ari gara antropozenoaz. Zergatik, gure gizartearen eragina, inoiz baino nabarmenagoa dalako, sedimentu geologikoetan. Ez bakarrik plastikoak eta beste hainbat gauza jartzen ditugulako, makina bat arrasto usten ari garelako jarrai daitezkenak nabarmen geologikoki. Proposatutako azkeneko proposamenaren arabera, 1950etik aurrera bereziko litzake antropozenoa. Eta bere ezaugarriak dira, biodibertsidaden galera izugarri bat, izugarrezko abiadura da, espezie pilo bat ari dira galtzen eta jarraituko dute, 6. estintzioaz hitz egiten ari gara. Biogeografiaren eraldaketa erabatekoa da, animaliak lehen munduko leku jakin batzutan bizi zirenak gaur egun danak nahasten ari gara, globalizazio horiekin, gero eta animalia gehiago ditugu leku ezberdinetatik eta landareak etortzen zaizkigunak, haziak eta bar, dana barraiatzen ari gara alde hortatik. Hainbat animalik jokabide gautar eratorri bat dute, gizakiaren presioari ihes egiteko gero eta gautarragoak bihurtzen ari direla behatu da. Orduan, zenbait animalik gauez bizi dira ez, jatorriz gauez bizi nahi zutelako, baizik eta gu handik ihes egiteko hori dutelako duten aukerarik onena. Klima aldaketa klasiko bada, behin da berriz esan arren, gure aurrikuspenen esan dezagun parametro negatiboenetan ari gara beti txarrenean ari gara jokatzen, ez dugu lortzen horri inolako aldaketarik egitea, aldaketa geomorfologikoak eta bar, sekulako aldaketak daude antropozeno horrekin lotuta. Horrei, gehitu behar diogu gaixotasun infekzioso emergenteen hemendioa. Eta hori beste faktore bat da. Gu sortzen ari garen egoera honen beste faktore bat. Bai. Hor dituzue ideia pare bat da Jesse Jaunek 2019ko irailean argitaratutako bat CNN-en. Pandemia global baten arriskua gorantza doa. Esaten zuen, beste hainbatek lehendik Obamari esan zioten bidetik, eta mundua ez dago prest. Estatu Batuak ere, ez zeuden prest, gudanak ez gara prest egonez. Bada beste bat, Weizek 2004an esaten zuna, eta da politikarien ez jakintasunak, ukazioak eta oskorkeriak larriagotu baino ez ditula egiten gaixotasun infekzioso emergenteen arriskuak, eta hori hala da, eta horrek hala izaten jarraitzen du. Gure buruaz erruki izan dezakegu, baldin eta zerbait ustekabean gertatzen balin bazaigu. Zoritxarrez. Baina datuak ditugunean, behin da berriz esaten ari zaizkigunak, gauzak gaizki egiten ari garela, eta goazen bidetik arazoak larriagotu baino etzaizkigula egingo, eta hala ere espalin badugu ezer aldatzen, errua gure da. Eoskorkeria horrena da errua. Ez ikusiarena egin nahi izanarena. Eta iruditzen zait, hori dela daukagun arrisku haundina. Momentu hontan jendea denok, gabiltza irrikitan. Noiz bueltatuko gara normaltasun hortara, amesten dugun, faltan botatzen dugun hortara, lagunak besarkatu, elkarrekin pote bat hartu, pasiatzera joan, beldurri gabe, denok dugu hori faltan. Baina kontutan izan behar duguna da gauza bat, irrikitan ari gara atzoko egoerara bueltatzeko. Baina atzeko egoerara bueltatzen balin bagara berdina egiteko,
bide berdina egiteko. Atzoaren etorkizuna beti gaur da. Eta gaina baliteke ez iukitzea orain hartuko duguna bezin sorte ona, Horrengoa izan daiteke pandemia txarrago bat. Izan ditugu batzuk aulagoak direnak, aipatu ditut, mersak, endrak, hainbat izan dira, ez dutenak hola, Baina horrengoa izan daiteke are txarragoa. Honek edadeko jendea jotzen du, eta penagarria da. Horrengoak umeak joditzak eta desente txarragoa izango da. Zene dut, gure irrika baldin bada lehengora bueltatzea, eta ez baldin badugu inolako hausnarketarik egiten, zer ari garen gaizki egiten, gure patua idatzita dago. Azkeneko idea bat. Zeiten nahitu ea, azaldi zuet, Borneo, Guinea, Amazonia, aipatu daitezke munduko 1000 leku zoragarri ze urruti dauden. Ez. Arazoak hemen hasten dira. Arazoak gure eguneroko bizitzan hasten dira. Gutako bakoitzaren bizitzan. Nik diesel kotxe badakat. Lanerako behar dut, lanera joateko behar dut. Garraio biderik ez daukat, behar bezalakoik. Ez dakit hori ere nahikoa izango zan. Ez nahi zaziko kulpak beste inori botatzen, Izan gaitezen zintzoak gure buruarekin. Bizi modu konkretu bat daukagu, gustatzen zaiguna, baina bizi modu honek ondorio txarra ditu, txarragoak izango direnak. Euskal Herrian ditugu arazo asko. Bat, hondakinak dira. Eta ez diogu kasurik egin nahi. Asko azaldatzen gara, Zaldibarrekoa gertatu dalako. Edo ez dakinun intzineradoro bat ingo dutelako. Baina, Eusko Jaurlaritzaren datuen arabera, Europan 33 herritatik 9. da. Euskal Autonomia Erkidegoa sortzen ditugun hondakinen kopurutan, pertsonako. Hoietatik, laurdena baino gehiago, siderurgiatik sortutako hondakinak. Eta behar ditugu. Gu hortatik bizi gara, automoziotik bizi gara, prozesu termikoak, metalgintzatik bizi gara, ze esango dizuet deba garaian. Baina horrek sortzen ditun arazoak konpondu behar ditugu. Eraikuntzakoak, beste laurden bat. Beste horren beste. Baditugu urbanoak, egurra eta papera, konpondu behar dira. Arazoiek. Bestela, baso politika. Datorren astean Arturo hitzengo dizue horri buruz, hitzengo du horri buruz, eta ez naiz gehiegi bere terrenoan sartuko, baino bai esan dezaket inolako zalantzarik gabe, Gipuzkoa eta Bizkaian bereziki ez dut esango Euskal Herrian. Oso ezberdina dalako, Nafarroa eta Araban egiten dena, eta Gipuzkoa eta Bizkaian egiten dena. Baina hemen daukagun baso politika, astakeri bat da. Ez bakarrik espezie exotikotan oinarrituta daukagulako, ekoizpenerako, baizik eta hemen egiten da bezala egurra ekoizpena, ez talako egiten inon. Inon. Europan, nire bileia naiz, laguna ditut, Eslovenian, Austrian, Suitzan, Dolomitatan, han egurra ateatzen da, pila bat, egurra bertako ekonomiaren oinarri garrantzitsu bat da. Han inon ez da, ez espezie exotikorik sartzen, bertako zuaitzekin egiten da, lan, ez da inon matarrasarik egiten. Egurra, panaka ateatzen da, basoak argitu egiten dira, matarrasarik ez da sekula egiten. Hemen, badirudi, hoi dena ez tala existitzen. Badirudi hoi dena ez tala existitzen. Ez dugula nondik ikasi. Izurriak ditugu, noski, monokultiboa, exotikoak, aspalditik esan da zegon, izurriak nagusituko ziala. Torre zan, bizi zan, prozesionaria, torre zan, fusariuma, torre dia, banda arrea eta banda gorria, baina eukaliptusa sartu, eta torriko dia eukaliptusarenak, Torringo dia. Bitartean, jarraitzen dugu izurriak, kontrol kimikoa. Orain, kloroa. Segi matarrasarekin. Hemen ikustu duzuen hau da, joan urtean atera duten mapa berri bat mundu mailan Forest Integrity Index. Mundu osoko basoak karakterizatzeko metodo bat aurkitu dute. Ezaugarritzeko. Beran nun dagoen, Bizkaia, Gipuzkoa, hau da indizea. 0 txarrena. Berdea onena. Bera, ze baso politika zoragarria dugu.
Ekoizpenerako da. Bueno, hala ere, saltzen da, esanaz. Hemen, deforestazio izugarri batetik gatoz, egia da. Eta sekulako reforestazio egin dugu, bai. Bera, zero. Hau da gure basoen kalidadea. Bueno, ondorioak, galtzorian zenbat espezie ditugu. Nafarroako datuak alde batera utzita behiratu bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan. 88 espezie animalita daude, eta landare daude katalogatuta galtzorian. 113 zaurgarri. 1986an, Euskal Autonomia Erkidegoak aterazun naturaren konserbazioa legea. Lege horren arabera, espezie horietako bakoitzak kudeaketa plan bat behar du. 10 urtean behin berrituko dana, ikusiko dana bere emaitzak zein diren, eta onak ezpadira zuzendu egin beharko da. 25 urte beranduago, guztira 14 plan jarri dira martxan galtzorian dauden espezientzat eta 4 zaurgarri direnentzat. Eta ni dakidala bakar bat ere ez da, berritu berrikusi. 25 urtetan. Inoiz entzun duzu horri buruz ezer, prentzan, politikarien artean? Ez, agintariak, agintean daudenetan bakarrik, denetan. Gizarte bezala, zeharraioa jolaseko daudena. Pixka bat, esateko, arazoak ditugu, mundu mailan, arazoak globala da, bai, baino etxetik hasten da. Azkeneko ideia bat, Bizkaian bizi naiz, Anboto han aurrean daukazue, hau gure etxe gaineko leunganetik ikusten den paisaia da, Euskal Herria da herri txiki bat. Txikila jende kopurutan, txikilagoa azaleran, nahiko densidadea handia daukagu. Eta gaina menditsua da, horrek esan du, humanizazio guztia, giza aktibitate gehiena haran ondoetan kontzentratu dugula. Gure naturaren azkeneko guneak menditan geratu dira. Horiek dira gure azken babes guneak. Horregatik egin dira parkeak eta abar bertan. Azkeneko hamarkadatan hori ere ez da nahikoa. Aizerrotak, danak goimenditara. Pistak, autoz, danak goimenditara. Tentsio altuko sare guztiak, danak goimenditatik, mendi publikoa da, ez du arazorik sortzen inoren jabegoarekin, eta ez dugu inor molestatzen, goitik pasatzen malin badugu. Gure azkeneko kondarrak, naturaren azkeneko kondarrak ere, goimenditan geratzen direnak, horiek ere, erre egin behar ditugu aurki. Orduan, pentsatu behar dugu, nola etorri garenera, eta nora goazen. Ez du ezertarako balio, oain, denak posposik egotea, zientzia ze ona, txerto bat topatu dute 8 hilabetetan, 10 hilabetetan, hau da, la letxe. Bai, baina zientziak beste gauza asko esaten denbora luzea darama. Aldaketa klimatikoarekin, beste hainbat gauzakin. Eta espalin badiogu kasuiten, ez du ezertarako balio. Eta ondamendia, ez da atzeratuko gu begilak izteagatik, burua lurrazpian sartzeagatik. Eta iruditzen zait hori dela egiten ari garena. Presa daukagu atzoko konsumo mailara bueltatzeko. Beste refleksio bat behar da. Kitxo, hori zen nire mesia. Usten dute, peuta gelitu gala noke. Asientora. Eta, ez dakik bate matete galderaren bat, edo komenteixoaren bat, zozer esateke baldin badako, ontzen aukeria. Garbi dago, beste bat ere, etorriko dela. Bai. Besteak sortzen ari dira denbora guztian. Horren dela 2 hilabete, uste dut izan zala Bolivian. Beste virus batetik, arratoitatik sorutako beste virus batetik, gaiz batek salto intzun, 18 urtez etzan berriro gertatu, izan zen kasu bat 18 urte lehenago, arena virus baten adibidea zen, eta gaitz berri bat sortu zen,
orain dela 2 hilabete, eta Bolivian agertu zen. Bueno, vale, ez da ezer pasa, vale. Ez dira baldintzak eman, azarezkoak direnak gehienetan, hori pandemia bihurtzeko. Baina ari gara, dadoak bota eta bota, egunero. Egun batean, bat. Ez dago, ez daik, hori estadistika hutsa da, azare hutsa da. Gizartea eta politikariak prest daude horrelako aldaketa sakonak egiteko. Hemen planteatzen dena da, baditugu nahi horrelako Nik uste virus emergenteak baditugu nahi, eta oso ondo azaldu duzu, eta boleto guztia dauzkagu. Hori horrela ez gertateko gauza asko aldatu beharko ditugu. Gizartea prest ikusten duzu, politikaria prest ikusten dituzu, guk daukagun gizarte moduan granate guztiak ekonomia... Ez politikariak, iruditzen zait, ez da la politikarien kontua. Bengoz, ez da politikarien kontua. Ez gaude prest. Zan dut, hemen sartu nitzaken Euskal Herriai buruz gauza gehiago, daitu arazo oso handiak. Eta hemen, danak, badakizue, zuen inguruan zer dagoen. Automoziotik bizi gara. Euskal Herrian daukagun aktibitate handinetako bat automozioa da. Automozioak ezin du etorkizuna izan. Ezin du izan. Baina ez da hori bakarrik. Hori baino simpleagoa da. Ni, askotan, gure aita zanak esaten zuen. Euskal Herrian, edozein euskalduni pizka batola azka inezkero, berehala ateratzen direla, edo zimaurra, edo salitrea, edo bi gauzak batera. Nahi kasuan bi gauzak batera. Familien atzera begiratzen baduzu, danak daukagu, o baserrian bizi gara, o baserritik gatoz, edo itsasotik, edo bitatik. Hemen, edozein baserritarrek badaki, zuk larre bat balin badukazu, ezin dituzula bertan sartu, urtero, hazienda gehiago, eta hazienda horiek, gainera, aldiro, egunero gehiago jatea. Eta gu daukagun sistemak hori egiten du, hori eskatzen du. Gure larrea mundua da. Baina mundutik kanpo ez dago lekurik pentsua beste nonbaitetik ekartzeko. Orduan, guk ezin duguna da, aldiro, gero eta gehiago kontsumitu, gero eta gehiago, jende gehiago izan, gero eta gehiago kontsumitzen, gero eta gehiago atera larre hortatik, gure larre hortatik, eta pentsatu hori ez da nik kizkaliko. Kizkaltzen ari da. Orduan, badugu sistema bat eskatzen diguna derrigorrez hazkuntza. Etengabeko hazkuntza. Eta etengabeko hazkuntza ez da existitzen. Ezin da. Etengabeko hazkuntza da hurrengo belaunaldien lepotik. Orduan, arazo hori daukagu. Eta ez dugu alternatibarik. Ez da esatea politikarik ez da ez. Gizarte bezala pentsatu behar dugu, ze arraio egin behar dugu energiakin, ze arraio egin behar dugu ondakinekin, ze arraio egin behar dugu, ez da nahiko esatea ez, oen, kenduko ditugu, ez dakit, zentral termikoak, ez dugu petrolerik erreko, eta jarriko ditugu, zer? Aizarrotak edo eguzki plakak, ja, eta konsumituko dugu igual. Baita zer ere. Ez da posible. Orduan, oen, hidrogenozko motorra, ja. Bueno, kusiko dugu. Jende guztia dabil. Arrizko filosofoaren harri horren bila. Etengabeko aurkikuntza, betirako alkimistaren beruna urre bihurtuko duen harria. A ber, hori kimera bata. Edozein baserritarra daki, larre batean ezin da lasartu urtero, hazienda gehiago. Ezin da. Are gutxillo, hazienda horrek urtetik urtera gehiago jango badu. Ezin da. Pentsuga kanpotik sartu bergozu. Horrek ez dauka bueltarik. Bagu hori egiten ari gara. Eta orduan esateko, bueno, zientzia konponduko du. Zientzia konponduko du. Zientzilariek konponduko dute. Bueno. Zientzilariak dabiltza esaten ezin dala. Ez dagola ekosistema bat horrela funtzionatzen duenik. Ez dago. Diversitatea galtzen ari gara, aldaketa klimatikoak ez du atzera bueltarik, bueno,
ze etorkizun ari gara eraikitzen. Eta ez da alderdi politikoen kontu, esanet, baldin badago momentu bat, jarrera ezberdinetako jendeak jarri berduna elkarrekin pentsatzen da, bueno, jaun Andreak, ze arraio egin behar dugu hemen, horrengo 30 urtetan. Adostu. Hau da momentua. Hau ez palin bada, bueno. Nik esango neke, zukon esan dakoakin, edo zeinek ulertu iten dabela, eta ados dagola. Arazua, nire ustetan da, ez dakilak bat iten, zientzia eta ekonomia. Hau da, ongo pandemian be, argita garbi, zientzialarisak izaten dabe, danak etxian gorde eta ongo baginake, hilabete gutxi batzutan, elitzak ere virusik egongo. Baina, karo, jentiak lanin bidau, dirua sortu bida, hau da, jenden mordo bat egora latz batian egotia suposoko leike etxian egote horrek, ez? Orduan, bizen artean zelan ustartu, ez dakigu. Eta, bai, kasu konkretu honetan, bai, beste orokortasun horretan, ez? Hau da, ingurumenak jasaten daben, txikek erisa guztixak eta zelan gelditu ez dakigu, dana oinarritu dagoelako, bauzen garapen, hipergarapen horretan. Orduan, ez dakigu, ekonomia, ingurumenan, oreka hori zelan lortu. Bentsat, epe motz batian. Igual gerora, urte askotara, halako baten egauko da. Baina, populazioa gehi... Bai, zoritxarrez, baina populazioa geroz eta, ez dakit, kopurutan, geroz eta haundixagoa dan populazio baten, konsumoa be, geroz eta haundixagoa dan honetan, teknologiak be, geroz eta energia gehiago, eta azpiegitura gehiago eskatzen daben honetan, oso zaila da hori dana ustartzia eta danon artean adostasun batera iatzia. Naiz eta danok ados egon, barku hau badoia urpera bai ala bai, hola jarraitu ezkeo. Bai. Egila da. Alare, nik pentsatzet, badaudela beti gauzak, hobeto egin lehizkenak egiten direnak baino. Gauza da esatia, bueno, bai, ezin dugu, ez denak etxien gelditu, ez da egiten baden, bai, gauzak egin inberdia, konforme. Bai, hemen gauza asko ez dira egin zitezkeen bezin ondo, da, jendea ez da jarri elkarrekin lanian pandemia hau gelditzeko. Asian bai, Asian egin dute, enbalekutan, Ez hori komunista dira txinatarrak, ez dira komunistak korearrak, ez dira komunistak japoniarrak, ez dira komunistak zelanda berritarrak, eta ez dira komunistak australiarrak, eta hori gauzak beste modu batian indituzte. Funtzionatu dute askotaz ere gehiago, baita ere, iparraldeko hainbat herritan, negu oso luzea dituzten herritan, eta esate dutenak, espadin baditu gauzak ondo atontzen, ez gara udaberrira bizirik iritsiko. Horrela, azidian herrietan, jartzen dira pentsatzen, da esate dute, hau nolako ponduko dugu. Eta ez den dira gauzak beste perspektiba batekin, hemen ez daukagu horrelako bat ere tradiziorik. Orduan. Nik bai pentsatzen dut, gauza asko, ez dut eman nahi ikuspegi ziaro negatibo bat. Nik iruditzen zait, 30 urtetan nik natura nola aldatzen den ikusita Euskal Herrian ikusi ditut gauza asko hobetu diala. Baina beste gauza asko ikustu ditut, doazela zuzenean zulora. Ez da egit, hobetu dianak, zenbateraino hobetu dian zoriz. Gure ibaiak asko hobetu dia, bai, besteak beste, 70 eta 80 hamarkadako krisi ekonomikoak industria kimiko pilo bat pikutara bializulako. Gero beste hainbat gauza politikokide egin dia. Araztegiak egin dia, ura garbitu da, ur organikoak bildu dira, endiak konpoketa pilo bat. Eta orduan, ibaiek gaur egun ez dute zer ikusirik, oin dela 40 urte genitun ibaiekin. Askota zer txukunagoa dira, eta bueno, bale, gauza batzuk hor konpondu ditugu. Eiza, ez du zer ikusirik orengoak lenguakin. Eiza, bakoitzari gustatuko zaio gehiago edo gutxigo, baino garai batean edozein gauza tiro egiten zitzaion edozein modutan, eta ez zen inolako neurririk, eta gaur egun, gauza beste modu batean egiten dira. Gauza asko nik ustut, konpondu ditugula, baina beste askori ez diogu hortza sartzen. Eta hondakinak da horietako bat. Basogintza da beste bat. Hemen bezalako basogintza ez da erabiltzen Europan inon egurra oinarrizko baliabidea dan herritan. Hori ez da inon iten. Hemengo matarrasak, tragedia bada, edo zilekutan. Oen bi urte tokatu zitzen, egon itzan Eslovenian eta Dolomitatan. Eta ikusi nituen sekulako baso paldak danak arbola danak erorita.
ze arraio pasatzen da, eta galdetu nire hango teknikari forestal batzu, eta gertatu zen aurreko udazkenean, sekulako haize erabintzi batzuk izan zirela, eta baso osoak bota zituen, osoak. Hango teknikari forestalek, hitz egiten zuten desastre ekologikoaz. Eta nire artean pentsatzen du, joño, desastre ekologikoa. Hau egiten da, nire herrian, basoa bota berdan aldiro. Han basoa ateratzeaz, dedikatzen diren teknikarientzat hori izan desastre ekologiko bat. Haizen egurra ateratzen gale zedin. Baina beregan ez dute sekula olakorik egiten. Sekula ez. Ez Eslovenian, ez Austrian, ez Suitzan. Hemen, joan oain. Hor, bandagorriak kiskalitako ere muietara, elgoi barri ingurura eta nuarbe ingurura, eta ze arraio iten edian hor, da, bueno. Bale, eukaliptus. Gorbeian eukaliptus aidea sartzen. Ondo. Galdera bat, xaguxarretan aditu bezala edo, ez? Aipatu dozu, xaguxarrak berez ja, betidanek eukidoi prensa txarra edo irudi txarra edo jentearen gan, bueno, ez tia izan animalik kutxunak, ez? Gaitz honen, bueno, kulpableetako bat xaguxarretara bideratu da, ez? Kulpable xaguxarrak, beraz, kenduko ditugu xaguxarrak eta ez da, konponduta da. Aipatu duzu lehen, hainbat tokitan lanzaiamazakin eta populazioak hil dituztela, eta orokorrean hori gertatu da munduko hainbat tokitan, ikusi duzu... Hasieran. Gero hori gelditu da. Gelditu da. Bai, hori gelditu da. Eta kasik kontrakoa ere gertatu da. Hau da, xaguxarrak dira, gaur egun, zientzilari askorentzat, gai kutxuna. Besteago hain luze bizi direlako, eta jendea da pentsatzen, nola dan posible animali horiek, nola da posible 10 gramoko animali bat, 30 urtez. Bada, rekorra Europan ezagutzen dena da, 7 gramoko xaguxar bat, 51 urtekoa. Nola da posible horrelako animaliak hainbeste bizitzea? Bueno, ikusi da, beraien kromosomatan badituztela zati batzuk, telomeroak deitzen direnak, izugarri luzeak dituztenak, eta entzima telomera saberezi batzuk hori konpontzen dutenak. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, xaguxarrek badutela, esan dezagun, luzeago bizitzeko giltza. Da giltza ikertzaile pilo bat, aber giltz hori nola lapurtu. Aber nola ikasten dugun, guk ere luzeago bizi alizateko. Edo ez dute tumorerik eukitzen. Zergatik? Zer dago bere genetikan ekiditen duna minbiziak sortzea? Zer lapurtu dezakegu guk ere hortik? Hori da, zientzia, oinarrizko zientziaren bertutea, betiko paradigma da, lehen komentatzen nuen. Zientzia bain behar da, baina aplikatu da. Zelan aplikatuko duzu, ezagutzen ez duzuna. Lehenbizi behar da, ezagumendua sortu. Gero ikusiko duzu, ze aplikazio daukan. Hau gauza bera da, guk oinarrizko zientzia egin izan dugu beti, deskribatu ditugu xaguxarren birusak, eta esaten zuten ze arraioa izeat egiten. Bueno, gu bezala ebilitako, eta gizen bat txoribururen ondorioz, 2 astetan hartu zuten birus bat, etzekiten nondi zetorren, eta ikusten, nondi dator hau. Koño, antza handina honekin dauka. Eta horren baditu gorra hainbat eredu, azteko, ikertzen, eta ikusten, eta txertuak egiteko, eta beste egiteko, eta hainbat material bat, ezagumendu. Behan gauza bera da, orduan, oso kutxu nahi dira bihartzen, horretik aipatzen lehengo artikulu hori Nature-ren atera dena azkeneko astean, eta sekulako gauza pila eskaintzen dituzte ikasteko beraien gandik. Eta bueno, aldortetik pixkat gauzak beste prensa bat ere badute. Gero beste gauza bat ere gila da. Xaguxarrek ez dute prensa txarra eukia adibidez Euskal Herrian, telebista egitzi izan arte, Ni baserritan eta jendeagin eta hitziten, jendeak etzien inolako gauza txarrik xaguxarrei, alderantziz. Xaguxarraiek agertzen balin bazian, baserrian edo aldameneko ermitan, oden alakoa, nahi balin bazituzten mugitu arazi, ketu egiten zean, belar berdea ketu azpilan pixka bat lekuz mugitu arazteko, baino ez zian ez hiltzen, ez kentzen, ez erantzekorik. Eta, bueno, arratia inguruan eta ere, kantak daude, garai batean umeek hortza galtzen zutenean, esnezko hortza galtzean, kanta badago arratian, xaguxarra xarra, eroa izu agin xarra, ekarri zubarria, xaguxar barregarria, eta botatzen zan teilatura. Hanetzegon ratoncito perezik, xaguxarra zan. Hori, claro, Nafarroan ere olakoak badaude. Hori, kultura txar hori Hollywoodek ekarri du, ustez. Baten batek
Dracula asmatu zuen, eta hortik aurrea, hasi ginen zinean eta loko gauzak ikusten, eta akabo, baino. Bueno, honek, bai, bere momentuan ekarri du nolabaiteko kaltea, eta ez bakarrik berak, behira ze pasadan bisoiekin, eta baina, milaka bisoi hiltzen nahi dira. Bueno, vale. Bisoietan guk sartu dugu gaitza. Gure kezka, Europa mailan, Xaguxarren adituen artean, sortu zen eztabaida joan den urtean zen, lan ingo aldugu aurten, Xaguxarrik harrapatuko aldugu. Ez Xaguxarretatik zerbait hartzeko, guk Xaguxarrak Europakoak ondo esautze ditugu, badakigu ez dauketela inolako virusik honezke, bestela guri egintzun. Ez? Gure kezka zen, ez ditzagun guk Xaguxarrak kutsatu. Ea ze pasako dan, guk COVID-a harrapatu, virusa guk hemengo Xaguxarrei pasa, eta gero Xaguxarroiek egan azten balin badia zabaltzen alde guztietetik, eta gordailu berriak guk sortzen baditu. Ba hori zein dugu bisoiekin. Bisoietan, Europako hainbalekutan, eta Ameriketako hainbalekutan, granjatan sortu da virusa. Baina bisoi horietako batzuk ies egin dute mendira. Eta estatu batuetan, bisoi basatietan, COVID-a badago. Eta udoetan, eta beste hainbat karniborotan. Hemen inorrez da ari ikusten aberse pasatzen dan, lepatxuriek baote duten. Baina ni jakin nahiko nuke. Udoetan, Asian topatu da. Orduan, mustela dira, denak talde bereko karniboroak dira. Zeinek esaten digu hemen, askotan zaborrontzitan eta ibiltzen diren lepazuri horiek ez dute duten, ez dakit noren musukoa murtsikatu, eta ez dute duten virusa harrapatu. Gordailu berriak sortu daitezke. Gordailu berriak sortzen ariko dira seguro. Ez daukaguna da, behar bezalako politika bat, esateko, bueno, hau aztertu inberda, estatu batu edan egiten nahi diabolako, Trump egon arren, han gauza batzuk egin dituzte. Europan ere beste hainbat gauza egiten nahi dira, Frantzian beste hainbat gauza egiten nahi dira, hemen. Zerraz, hemen jendeak daukagunare aztertzeko nahiko lan, baina gordailu berriak sor daitezke bai. Bueno, bai, eskerrik asko, baina salpen garbiagatik eta horrek eragiten dagoen gogoeta eta galdera asko. Eta ni neube Eslovenian egon itzanean zalantza izpiri baneukan Euskal Herri independientea edo subiranoa nahi nuela, han egon itzanean ja konfirmatu nuen hori dala gure bidea. Da harrigarriango baso mendi nola dauzen zainduta, tamainatik gure zera antza du, ez dakit, bueltatu behar nahi bakarrik lehen da biziko impresioa dan edo. Bueno, nik galderara. Eta pixkat sortu dozun jakintasun horren bueltan sakontzeko galdera asko dakot, baina bat pixka bat argitzeko edo, eta ez dakit hortik zedatu dituzun edo, gaitz emergente horren bueltan, garbi dago, eta honek eramaten hau gaina beste historia batera, gaurko negazionisten kontuetara eta barrekoetara, baina lehen da bizikoa, pixka bat, gai emergente horien atzekaldian ez dauz bakarrik virusak, patogeno eta izaki bizidun ezberdinak, ez da? Orduan, karo, ez dakize puntutaraino, gaitz emergente horren atzekaldian geixenak virusak diren edo ez, esate baterako malaria bat horreko zio zerrenda, lehen da bizikoa, harreman oso estua izan dut gaitz horrekin, eta, karo, nahiko nuke jakin, ia berror, hori, ze patogeno edo ze izaki diren nagusiki gai emergente horien atzekaldian daudenak. Hori bat, ez dakite dagozun. Danak izan daitezke, ni pixka bat ez naiz epidemiologoa. Orduan aldeotatik ez aumendua nahiko alboratua da, bai. Printzipioz danak izan daitezke, nik hor jarri ditut, bai, plasmodio bat da, malaria, baziloak dira kasu batzuk, bakterioak dira beste batzuk. Bakterioek eta orain arte guretzat duten, esan dezagun, kezkatzeko arrazoi txikiagoa da antibiotikoak.
Guk orain arte antibiotikoekin bakterio gehienak eta kontrolatzen ditugu nahiko ondo. Hori ezin dugu egin virusekin. Antibiotikoekin badago beste historia bat, ze badaude gero eta bakteria gehiago, multiresistenteak direnak, eta horrek ere sortzen ditu bestelako sekulako arazoak, bereziki Asian, Indian, eta bar. Baino, osasun publikoaren aldetik, arriskutsuenak virusak dira, hoientzat ez daukagulako, zuzenian, antibiotiko bat bezalako konponketa izan daiteken zerbait. Baina gero baditugu beste gauza, bizkarroiak eta ere badira, eta ontxoak eta ere badira, eta horrelako beste hainbat faktori izan daitezke. Denetan, giltza berdina da, bizkarroitza bat da. Kasu horiek denak bizkarroiak dira. Neurri batean erabiltzen dute bizidun bat beraiek ugaltzeko. Eta kito. Orduan, normalean, bizidun horrek, harreman hori denboran nahikoa luzatzen bada, ez du hiltzen bere ostalaria. Bizkarroiek normalean topatzen dute lehen esandako oreka hori, kalte orekatua deitzen dan hori, kalte jasangarri bat. Hori da guk naturarekin egin berko genukena baita ere, kalte jasangarri bat, ez bertan bizi ahal izateko. Hori da epe luzerako jasangarritasuna hori da. Orduan, bueno, bizkarroi horiek danak, berdin da, virusak diren, bakterioak diren, baziloak diren, plasmidioak diren, mota edozin motatako protozo berdin zait, ontxo, danak gakoa berdina da. Zu baldin bazara bere bizilekua, bueno, bilatu behar dute hor, oreka bat. Eta hori puskatzen danean, estres egoera batengatik, edozein faktorengatik, salto egiten baldin badute beste ostalari batera, hor sortzen da zerbait orekarik ez daukana. Eta oreka berri bat bilatuko duna. Oain esaten nahi dia, oain dela gutxi irakurri nuen artikulu bat, komentatzen zutena, guk baditugu hainbat koronavirus, gure betiko eztulak direnak. Gure betiko hotzeriak koronavirusak dira, bereziki bi. Eta badago bat, ustet OC43 edo dela izena, olako bat, olako kode bat du, xagusarrekin lotuta dagona baitare eta behiekin. Xagusarrekin eta behiekin. Biloiek non kointziditze dute, baserritan. Bueno, badirudi, eritasun hori etor daitekela 19. mendean Europa osoan zabaldu zen hotzeri oso hilgarri batetik. 19. mendean egontzan alako bun bat, hainbat jende oso gaizki pasasun, pixkanaka, gaixotasun hori junda orekatzen, eta gaur egun guk eztul batekin pasatzen dugu, edo sukar pixka batekin, eta kitxo. Eta hori da guk, hainbat urtean behin, urtero espada, pasatzen dugu horietako eztuletako bat. Holako koronavirusak eta holako gaitzak baditugu denboran, oso posible da, hain daukagun COVID-19 hau, hemendik 60 urtetara, izatea, guretzako beste eztul bat. Guk ikasiko dugu, gure gorputzak ikasiko du virus horri aurre egiten, eta virusak ikasiko du guri kalte gehiegi ez egiten hobeki ugaldu ahal izateko. Holako zerbait. Ematen balin bazaio denbora, eukiko du denbora, ez da desagertuko datorren urteako inondik ere. Orduan, ez dut uste virusak dira, bakteriak dira, plasmedioak dira, nik uste dut, horiek denek jokatuko dutela berdin, ze denetan gertatzen da berdin, orekan dauden simbiosi batzuk, azkenean simbiosiak dira, orekan dauden simbiosi batzuk, estres egoera batean puskatu egiten dira, eta simbiosi berriak bilatu behar dira. Oreka ekologiko berriak bilatu behar dira. Oreka ekologikoa da termino bat, pixka bat krisian erori izana bere garaian, bazirudien dena oreka zala, gero esaten zuten ez, oreka ez dago, oreka dinamikoa da, gaur egun antzeko zerbait esaten da zientzietan beste hitz batukin. Attractor state, olako egoera batzuk, mugikorrak direnak bai, baina hor nola baiteko oreka bat bilatzen dute izaki bizidunek ingurunearekin eta beraien artean. Simbiosi hauek antzekoak dira ez. Uste berdin dala, virusak bakarrik ez, beste guzti horiek izango dute hor, olako joera berdina izango dute. Orekak puskatzen ari gara. Gure problema da, izango bagenu bezala lapiko bat, geruza ezberdinekin, plop, suabi libili dana zu motelean, eta bertan badaukagu goian salda gehiago, azpian loditsuagoa, erdian erdibideko beste zea batzuk, eta hartu du halako burduntzia handi bat, sartu du bertin, eta zigea bueltaka. Raka, puskatu dugu bertako oreka guztia, eta hor zehar raio ateatzen den.
Nik uste, horrelako zerbait ditene garela naturan. Claro, eta hortik bigarren galdera ja potolu haua, ez? Claro, ez dakit dan patua edo, baina, teorian garbi euki beharko nuke guztiok, patogenoiekin bizi egingo dugula, ezta? Eta gainera Margulisen teoriari jarraituz, gainera kooperazioan. Nola erantzi hori, ezta? Ze, claro, tartean hor dago beste ikuspegia, osasuna, teknologia, medikuntza, ez dakiz zer, akabo egin behar dugu, tal. Ez, konbibitu bizikidetzan egon behar gara eurekin, ez? Nola trasladatu hori gizartera, ez da? Hori zaila da, eta hor baina horre badu trampa bat. Bizikidetza eta horrelako kontzeptuak oso interesgarriak, baina guk saietzen gea gehienetan ulertzen epe motzera. Eta horiek dira epe luzera. Horrek ze esan nahi du? Horrek esan nahi du evoluzioan bezala esaten da. Baina evoluzioan azkenean koevoluzioa gertatzen da, eta halako hobekuntza prozesu bat gertatzen da, eta bai. Baina tartean, hori gertatzen den tartean, zeuden bizidunetako gehienak desagertu india. Eta iraundutena gailatu dira egoera hortara. Orduan, hemen antzeko zerbait da, guk horrelako oreka batea eta bai, adetuko da bai, tartean jende asko hilko da. Eta virus asko hilko da. Eta aldaketa asko gertatuko dira. Ez egonkorrak diren egoera horiek denak irauteko biderik topatzen ez dutenak desagertuko dira. Eta hori da iraungipen masibo baten kontua. Horregatik esan da, ez 6. estintzioan gaude. Horrek zesan edu ez, oreka berri bat topatuko da. 6. estintzio horren ondoren. Problema ez da hori. Problema da oreka berri hortan gu egongo garen edo ez. Eta hori gertatzen da bezala, estintzioekin, eta gauza bera da gaitzekin, eta Margulisek esaten da, bai, egia da, eta bile ongo dako evoluzioa, eta bai, bizirauten dutenek. Tartean, beste guztia desagertuko aitea. Orduan, eta gu beti pentsatzen dugu, gu beti bizira ongo duela. Eta evoluzioan existitu diren espezie gehienak desagertu india. Atzaldeon, eskerrik asko Natur Eskolakoek, urtero, jente honek arte duzue, eskerrik askoro Joserra, horren beste urte lanian, da gauzak hain garbi esplikaitiatik. Gure honetzen bakarrik eskak eta pitximat azalketako kaparran kontua, korzua eta hola pitximat. Hemen inguruan bastante kezka dago. Jente asko faten gara mendira, gero eta geixau, eta hori bakarrik. Eskerrik asko. Bueno, hori da pixka bat, estatu batuetan batez aztertu den kontua da. Ziklo luzea daukan, borrelioziak ziklo luzea dauka, eta normalean bere ostalariak izaten dira hori, arratoi txikiak, satitsuak eta horrelakoak. Eta bertatik, akain oso gaztetxoek, salto egiten dute gero orkatzetara, eta akaina handigoak edo izan daitezke, eta guk normalean horiek ikusten ditugu. Akaina da kaparra. Kaparra, hori da, akaina kaparra. Kaparra horiek, oso gaztetxoak direnak egoten dira lehendabizi hori, izan bezala karraskaritan eta gero pasatzen dira oreinetara. Problema da, guk oreina kentzearekin, orkatza kentzearekin, ez dugula kaparra hori kentzen. Normalean, gehiago dago lotuta karraskari txiki horiek ugariak izatearekin. Eta hori normalean egongo da gehiago lotuta guk habitatari egiten diogun beste tratamentuarekin. Karniburuak egotearekin, habitat diverso bat egotearekin, ahalbidetuko duna ez bakarrik azeriak egotea, kataginetak egotea, lepatxuriak egotea, lepauriak egotea, ipurtatxak egotea, diversidade guzti horrek nolabait favoratuko du, horiek kontrolatuagoak edo egotea. Eta bereziki gainera karniburuek eta bolakotan badute funtzio bat nahiko interesgarria dana, eta da, harrapakin aulenak jaten dituzte errazago, eta harrapakin aulenak askotan dira gaitzak jota infektatuagoak egon daitezkenak, edo inmuno eskasi bat edo izan dezaketenak, eta orduan erretiratzen dituzten aleak izaten dira normalean gaitzak transmititzeko joera handigoa edo izan dezaketenak. Orduan, printzipioz alde hortatik bai pentsatu beharko genuke, zenbat eta ingurune egituratuago bat eta diversoago bat izan, arazo gutxigo izan beharko genituzkela horrekin. Baina alare, hau Europa mailan gertatzen ari den gauza bada, ez da gauza bat konponduko duguna
eskala txikian. Eta gauza bat, nik bai esaten diet ikaslei eta lankidei eta etxean eta ere bai, ikasi behar dugu gauza bat lehen ez genduna behar, kaparrak kentzen. Etxera joaten garen aldiro, harakatu, mendira joan garen aldiro, harakatu eta kapar txiki horiek kentzen. Ze horrek lime gaixotasuna ekar dezaguke eta nahiko gaixotasun txarra da. Txarra da kentzen, txarra da identifikatzen lehendabizi, txarra da sendatzen eta luzarora iten ditu kalteak. Orduan, borreliosiak hori dauka. Orduan, inbehar dugu horre ere ikasi berarekin bizitzen. Ez dugu ezer konponduko orkatzak hiltzarekin. Saiatuko dira, eta batzuk salduko dute motoa, hemen batzuk oso errez saltzen dituzte soluzio errazak, baina soluzio errazak ez dira existitzen. Europa osoan egonda lime gaixotasuna zabalduta, beste hainbat entzefalitis bezala ekialderago, Errusian eta entzefalitisak kaparrangatik oso arruntak eta zian, eta honekin borreliosi hori onuntza zabaltzen ari da, eta onare iritsi da, kontu zibili behar. Lehen eta bain, Josara eskerrik asko etortiatik, Zuei. eta plazerra izan dela, ni bintzat oso gustura entzun dut. Eta, nik konteio guruntzuna esan, astebukera hontan, nebien nola apurat koronavirusen kontuatzuko iragurten, eta ipaketan egin, lehen intzute esan, xaguxarretaz aparte, baita eguela beste guzten bat, pangolinetik etorri alzala virusen eta oin irakurri nagoen, itxuri izalekela dela koronavirus hori, xaguxarretako koronavirus hori, eta pangolinekoa, bixak, azken rekombinazio genetiko bat, eta hortik sortu izana gaur egungo virus hau. Ez dakitzen zuko honen inguruan edo... Horrengoz jakin inork ez dakiz zehatz ezer. Hor gertatzen dena da normalian, lehen esan dakoa, virus bat orekan dagonean bere ostalariakin eta, mutazio txikiak eta izango ditu, baina beti hor hobekien egokituta dagonak, nola baita esateko ugaltzeko aukera gehiago ditu, eta hobeto juten da. Orduan, horrek normalean esan dezagun ziklo egonkorrak edo egiten dituztela. Baina, azten direnean animali saltatzen eta gertatzen da askotan, jatorri ezberdinetako virusak ager daitezkela, rekombinazioa gerta daitezkela, nastu egin daitezkela, ugaltzerakoan beraien artean, zatiak batetik eta bestetik hartu, eta horrek sorditzakela, nolabait, estein berriak. Eta hori da gertatu dana, gertatzen dana baita ere, granjatan txerriekin eta gripeekin eta barrez. Normalean gripek danak hegaztietatik datoz, esan dezagun gripek duten giltza, hori da metafora bat asko erabilidana, hainbat lekutan esplikatzeko nola sartzen diren virusak zelulatan, eta ez nolabait virusak badu giltza moduko bat, eta zelulak baditu zerraila moduko batzuk, ezta? Orduan, giltzak asmatu behar du zerrailarekin barrura sartu ahal izateko. Orduan, hegaztien giltza ugaztunen zerrailan ez da sartzen, normalean, bai? Ze pasatzen da, txerriak baditula ugaztunen giltzak, baina baditu hegaztien antzeko giltza batzuk ere. Orduan, hegaztien giltza horiek oso errez sartzen dira txerritan, eta bertan, ugaztunen beste virus batzukin rekombinatuta, ager daitezke estein berriak, badutenak baten eta bestean osagarriak. Eta orduan, posible direnak, hegaztienak izan arren, gero jendearen gana ere salto egiteko. Horretik esan izan da askotan, beldurra handia izan da beti, txerritik, zetozen gripetatik, hegaztien gripea gizakitara zabaltzeko o pasatzeko giltza ematen zuen. Eta hegaztien gripekin eta pixka bat hoize da kezka ez. Orduan, hemen antzeko zerbait pentsatzen da gertatu dela. Xagusarrek badituzte beraien giltzak, baina nola lortu dute horiek beste ugaztu batzutan sartzeko beste ugaztun batzun zerraila irekitzeko gaitasuna. Horregatik esaten da beste gordailu bat, beste resorborio bat behartzala. Pangolinetan topatu zuten zati bat antzekoa dana, baina gainentzeko guztia ezberdina da. Olako rekombinazio bat izan daiteke. Baina ez pangolina bakarrik. Dirudinez oso ondo sartzen da virus hau mustelidotan, beste karniborotan. Gertatu da udoan, gertatu da bisoian, eta gertatuko zan ziurezki beste hainbat basa mustelidotan. Karniboro txikitan ziurezki, erresago asmatzen du. Adibidez, ez da ondo sartzen
zakurretan, baina ondo sartzen da katuetan. Goratuko duzu, bere gaian famatua izan zen, Estatu Batuetan, Nueva Yorkeko zoan tigreak COVID-a harrapatu zutela. Eta lehoiek ere bai. Europan ere, badakit, hainbat ikertzaileek eta katuetan aurkitu zutela. Gurasoek nausiek COVID-a harrapatu, eta katuak ere bai. Eta orduan etzekiten oso ondo, zeinek kutsatzen zuen zein. Baina hori ugaztun batzukin, giltza zerraila efektu horrengatik erresagoa da, beste batzukin ez, orduan, nola gertatzen da diferenteak diren bi ugaztunen arteko jauzia, segurazki bitarteko hietan rekombinazioiek gertatzen dialako. Horregatik da estresarena, eta horregatik da, lehen esaten nuen, pertzaren oreka hori puskatzearena arriskutsua. Ze hor sortzen dituzu, hurbiltasunezko harreman asko, ordura arteko baldintzatan ematen etzirenak, eta hurbiltasunezko harreman horiek favoratzen dute, virusak aldatu alizatea. Eta lehen, guztiz bidera ezinak izango ziren virus batzuk, kolpez bideragarri egitea eta salto egin ahal izatea beste animali batzutara ez. Rekombinazioak horixe du bai. Nahiko gai komplikatua da, ez dakigu ziur zein dan gordailua pasatzena, nik ulertzet ikertzaile pila dabiltza. Hori topatu nahien, ze hori topatzen duenak, bueno, zitatuko du, todo pitxitxi. Osea, izango da, zientzilarintzat hori da, saber nire artikulua zenbatek aipatzen duten. Jode, izango da, la letxe hori topatzen duenak. Baina niri egitan etzait horren garrantzitsua iruditzen. Baldin eta espada espezie bat gizakiarekin oso hurbil, ez dakit vektore bezala egin dezakena, edo horrako zabat baldin bada, tira, baina bestela, kasik, ez dakit, anekdotikoa iruditzen zait. Benetan non gertatu dan jauzi hori. Bai. Nik pixkat erreflexioa da esatea, orekak puskatzen ari gara, egoera nahiko egunkorrak puskatzen ari gara, bai ekosistema mailan, bai animalien arteko harreman mailan, behin da berriz. Eta hori Pandoraren kutxa irekitzea da. Hori da Pandoraren kutxa irekitzea. Horrek zabaltzen ditu sekulako posibilidadeak desoreka horietatik krisiak sortzeko. Krisi biologikoak. Hori da azken batean hau. Bueno, beste galderarik edo komenteixoik espadao. Zuk, Xabi? Abat? Bueno, berre, ondekan ona, desalojatzera. Engantzauta, ja zerari. Lehen aipatu duzu eta negazionisten zeretara jauzitxo bat egin, ez bebaita, lehen aipatu duzu virusa sekuenziatuta badagoela. Hori horrela da, horrela bada, ez dakit, niri arraroa egiten zaizkit, oin bizitzen ari garen hainbat kontu, ez da? Testak ez izatea fidagarriak, ez dialako, ez, edo, eta horrelako kontuak, ez da? Orduan, ez dakit, pixkat horren bueltan, ez? Virusa, eta ez du goratzen, zenbat, zera, ez da? Genomaren ze luzera duen, baina orain arte saldu digute gizakien genomaren zera guztia identifikatuta dugula, eta hor, zera asko dago baita, ez da? Zalantzan jartzeko ere. Orduan, ez dakit, horren bueltan... Pasatzen dana, normalian lan iten da, identifikagarriak diren fragmentu batzukin. Eta horrekin iten da, eta hori erabiltzen da barkode bezala, eta esaten da, honekin hau da, eta bestea da, eta orduan probabilistikaz, esaten duzu, hau bestea izatearen probabilidadea, guk esaten dugunean giza genoma osoa sekuentzatu dugu, bai, baina ez hemen gauden guztiona. Sekuentzatu ditugu, ale batzuk ditugu, horrekin baditugu aldagarritasun batzuk ikusita, baditugu beste eremu batzuk finkoagoak direnak, eta orduan, horren barruan guk baditugu akordioz finkatuta zer konsideratzen dugun berdina eta zerrez. Orduan hori gertatzen da faunan eta oroar. Animali batzuk badaude genoma osoa sekuentziatuta, baina oso gutxi, beste batzuk mitokondria osoa daukate sekuentziatuta, virusetan batzuk badaude osoak sekuentziatuta, kasu honetan zehatz ez dakit zenbateko zatia den ere.
Identifikatzen direna, guk normalean identifikatzen dituguna, dira baita ere zati batzuk, eta gero hortik iten dira zikloak eta osatu, eta eta horrekin karakterizatzen dituzu. Badituzu zati batzuk nahiko luzeak, esaten duzunak, honek definitzen du koronavirus bat, honek definitzen du herpes virus bat. Zu sartzen badituzu hartzaile hauek, hor tartean harrapatzen duzuna, hori da tartean dagoena. Eta gero, horiek konparatzen dituzu, eta hortik ere ikitzen dituzu pixka bat filogeniak, antzekotasunak. Ez. Normalean faunan eta kontsideratzen da, 102 mitokondriako gene batean dela onargarria dan ezberdintasuna, eta hortikan aruntzago, baina espezie ezberdinak dira. Ez, virusetan eta ere, uste kasu honetan, Rhinolophus affinis honek zeukan zatia eta SARS-CoV-2ak zeukanaren antzekotasuna ez dakidan, honeko 96 inguru. Eta hori, ezberdintasuna da. Baina ez da oso ondia ez da. Horregatik izan dizuten, baliteke 80 urte izatea tartean evoluzioa. Gehienetan hurbilketa. Modelizazio matematikoa da. Hori, gehienetan dira hurbilketa matematikoak ez. Gero beste gauza bada, testatzen danean gauza bat, badaukasun, ez daukasun, eta beste faktore asko daude. Zuri hartzen dizutenean zintzurretik muki pixka bat, eta hortik DNA atera, eta jakin behar da, zenbat virus dituzun hor barruen, zenbat zati, eta gero hortik horren RNA ateratzen danean edo, zenbat amplifikatu dezakezun. Oso gutxi bale badaukazu, ziurazki ez da lortuko nahiko amplifikatzea, eta orduan, posible da, zuek esatea, testak esatea, ez daukazu ezer, eta eukitzea. Momentu hortan harrapatu zaitu, oraindik oso virus gutxi garatuta. Virus horiek 3-4 egunetan, bikoiztu ingo dira zure gorputzean eta ugaritu ingo dira, eta igual 3-4 egunetara daukazu asko segeio, eta bigarren testak positibo emateizu ez. Orduan hor, pixka bat testek eta badaukate beraien kasuistika. Testa bakarrik esatea testa zenbateraino dan fidagarria metodo bezala, baizik, eta gero pertsona bakoitza egiten zaion testak ere baditu bere bueltak ez. Guk horrekin lan egiten dugu beste maila batean. Guk aztertzen dugu adibidez, animaliek zer jaten duten, xagusarrek zer jaten duten, beraien gorotzetako DNA aterata, bertako fragmentuak amplifikauta, PCR bidez, eta gero fragmentu horiek identifikauta badakigu zer janduten. Ez beti. Ez ditugu lortzen janduten guztiaren DNA, ez dugu lortu dugun DNA guztia identifikatzea, DNA batzuk amplifikatzen direnak akatsak izaten dira, amplifikazioan akatsak ere gertatzen dira, orduan, badago prozesu estadistiko bat. Beti badaukazu akats margen bat. Orduan, karo, badirudi olako genetikaz eta hitz egiten dugunean, ez, hau da, sota kaballo rei, eta hemen ez derrik ez du kale egiten, ez, hau da, hurbilketa bat. Zientzian dana bezala, da hurbilketa bat. Orduan, hurbilketa horrek daka ziurtasun tarte bat. Normalean, lan iten dan ziurtasun tarteak nahikoak dira, 189an asmatzeko. Testekin eta beste gauza guztiekin. Orduan, pixka bat. Jendeak esaten dunean, baina PCR batek ez du dena harrapatzen, ez, klaro. Ez, eta PCR batzuk akatsi egiten dute, bai. Eta zuk ere batzutan begiratzen dizute, baina lehen guzu eta, ez tegin ordan. Eta erratu itentzea, begilek ere engainatzen zaitu, uste batzutan. Hemen gauza bera da, begileak beste modu batean erabiltzen ditugu, baina horiek ere batzutan kale egiten dute. Beste galderari bai. Boixen eskerrik asko danoi, etortziaren, ia bixarbe animatzen zaten danupe. Eta, eskerrik asko, Joserra, ez da azkena izango.